Gabon ikusentzule lagunok, Azpeitiko zezen plazatik ongi etorri Euskal Pentatloi sarira. Gizonezkoetan 5. izango dugu jarraian, 5. urtez jarraian, eta emakumezkoetan aurten 2. Eta oso itxura ona, inolako debekurik eta gabe 2 urteko pandemiaren ondoren. Itxura ona zezen plazak, jende askotxo inguratu da batez ere, gaur lehia handiak espero ditugulako gizonezkoetan kanporaketak izan ziren, han erakutsi zuten, eta ikusmina badago gaurko pentatloirako. Gabon, Xabier Orbegozo, Arria 5. Bai, Gabon, bai. Ze kontu ibili da azken egunetan, zeuen inguruan, ze apustu, ze zurrumurru? Bueno, kontu asko pasaie, horre bin akatsare badao, bat eta beste, atutxak azken momentuko ez behar bat, eta ezin izan dut horri, eta, bueno, Sozabal bere garaian esan zuen etzala etorriko, bier txapelketa galako, eta, bueno, hala ere, ordezkok maila emango dute, eta txapelketa oso interesantia, eta neskatan berriz, Gipuzkoana bat, da, lehen urtean 3 Bizkaina zien, eta, bueno, aurten gaina Gipuzkoarrak lantxarrak emango izkie Bizkaikoi, Ehala den, hasi dire emakumezkoak aurkezten, Elena Azpeitia, Gabon. Bai, Gabon. Zeure txanda, aurkeztu zerorrek. Bueno, hemen dituzue, zuek aipatuta bezala, aurrenengoan ere arruti, orantzen, bertan, Luzio Orbe, irten da plazara, pasaren urtean txapeldun orde geratu zen Bilbotarra, eta hemen duzue, plazan, Karmelegi Sasola, historia egin zuen emakumea lehen urtean, iaz txapeldun geratu zen, pentatloiaren esandakoa historian lehen emakume txapelduna Maiabitarra, eta hori da galdera, eutxiko ote dion iaz lortutako txapelari. Iaz, 3 emakume bizkaitar izan ziren aurten aurpegi berria, hain justu ere Nerea Arruti Urnietarra. Hortxe ditugu 3, oraintxe Irrifarra, Karmeleren aldetik, tentsio handia, txapela dago hemen jokoan, eta hasi dira gizonezkoak aurkezten. Aurrena, Aritz Irazabal, Ibon Gaztainazpi, Gabon zuri ere. Gabon, Jonan. Gaur ez zuen Aritzek hemen behar, baina eskertzen diogu eta antolatzaileek ere eskerrak eman behar dizkiote. Gaur bertan deitu behar izan diotelako, Ibon. Hori da, hain zuzen ere, aitzolatutxa lortu zuen, finalerako sailkatzea, 5. izan zen kanporaketan, Imoztarra, baina ondo ezak jota, ezin izan du, Euskal Herriko Eskolari txapelketa 5 aldiz irabazi duen gizonak, gaur hemen izan, eta Aritz Irazabalek ordezkatuko du, eta gogora dezagun Xabierrek izan da moduan, Sozabalek ere lortu zuela, txartela gaurko final handirako, baina Pitiar jokatu beharko duela, Euskal Herriko Eskolari finalerako lehenbiziko mailako kanporaketa, eta haren lekua Joseba Otaegik beteko duela, eta hemen, Juanan, Xabier, ikusmina ikeragarria da, ikusteko nor jantziko duen 5. pentatloiko txapela. Eta gaur jakingo dugu bai, gauerdi aldera jakin ere, 2022ko gizon eta emakume kirolari osoenak, kompletoenak, zein diren 5 proba dira. Pentatloia dau, pistan dekatloia eta heptatloia bezala, hemen 5 proba, eta dagoeneko lehenengo txandan arituko diren 3 kirolariak aurkeztu dizkigute. Gorriz, Aritz Irazabal, erdian Joritz Isasola, zela ikusi duzue, eta Joseba Otaegi bestea, eta lehenengo txandan arituko direnak, Julen Gabirondo Urnietarra, besteak beste, aurten 5. Euskadiko txapeldun, Segan, Vicente Michelinaren markak jada berdinduta, pentatloian ere sartu zen buru belarri, hau 3. urtea du jarraian, sartu bakarrik ez, lanak emateko dago. Andoni Iruretagoiena, izeta ere, hemen da, egungo txapelduna, Xavier. Bai, da favorito nagusia izangoa, baina, bueno, kontraio gorra dauzka, hor dago zaldua ere, 3 txapel dauzkana, eta Gabirondo, lehen urtien ere Otaegi 2. entzuan eta lanak emantzizkon, eta, bueno, hautagai asko dago. Eta hemen Xabier zaldua, Gorrotxazpi, Zumarragakoa, aurreneko 3 urteetan, aro berrian, bera izan da txapeldun, eta duela 3 bat aste kanporaketa egin zutenean ere, berak egin zuen denborarik onena, aurten azpitik hasi behar izan du, lehen urtean ez baizuen parte hartu beste lehia batzuk lehen etxita,
eta lehenengo kanporaketa irabazi egin zuen, bigarrena ere bai, eta ea gaur zertarako gai den eta lanak emateko izango dela ziur, bere adierazpena gentzun da ere bai, ostegunean aurkezpenean berarekin izan ginen eta txapelaz galdetuta bi hitzekin esan zuen. Xavier, txapela zail. Naiz eta gerora esan duen, ala ere borrokan egongo dela. Zalantzarik ez dugu horretan. Ez, eta nik aurtengo uderan ikusi dut, eta harritzekoa da, 55 urte inberditu, eta mejoratu inda, bai, harri jasotzen, gintzen proban ere bai, aizkoan ez, aizkoan betikoa du, baina aurreneko bilan horietan mejoratu indu, eta hor saiatukoa puskatzea erten goie, eta, bueno, hor irautu guenak, nik uste txapela emango gola. Ederki, mutilak orain barrura joango dira eta emakumezkoak hor geratu dira. Emakumezkoen bigarren euskal pentatloi saria da, gizonezkoen 5. Eta hemen da egungo txapelduna Karmele Gisasola mailabikoa. 28 urte ditu, 1,69 m, 73 kilo. Hiru dira eta erdi-erdian berria estreinekoz pentatroia. Nerea Arruti, Urnietarra 32 urte, Rostiteti dator, 1,74 m, 70 kilo, baina aizkoran ere asko dabil, asko egin du hobera gainera, harriarekin ez dabil, aizkora eta pentatroia. Eta hemen da 3. Lucia Orbe, iaz 2. izan zen, hau harri jasotzen eta dabil, hasi berria herri kiroletan, Bilbotarra herri kirolekin inolako harremanik ez zuen, ez du izan oraintsu arte, baina orain buru belarri 33 urte, 1,67 m, 83 kilo, eta lanean hasteko prest. 5 lan, 73 kiloko bolarekin 15 jasoaldi, 250 kiloko harriari tiraka plaza bat, 45 ontzako 2 egur, 35 kiloko txingabana eskutan hartuta 4 plaza, eta bukatzeko 1,5 kilometro eta erdi korrika. Eta hasi dira aurreneko lanarekin, 73 kiloko bolarekin. Nulo Arrutiri. Bai, harri botatzeguan pausu emandu aurra eta geldik egon berdu botatzeko garaian, eta nulo emandie bai. Presaka, errez dominatzeko harria, baino, bere patxara baten. Saralegi laguntzaile. Berriz ere balantza, baina orain hankak pausatu ditu azken unean. Hoi, nervio egiten dute, hasierako. Behatzi Karmelek. Hau 10. du Karmelek, eta Nerea Arrutik ez dakit bat gutxiago ez ote duen hor. Hau 10. Gona. Hau 10. Beraz, bat gutxiago Nerea Arrutik eta Lucia Orbek. Eske Orbe ez da geratu lehin, Asitia. Asitia. 13 eta Karmelek 12. Ez da mila alde, baino. 13 eta 14 oraintxe Luziak. Bakarra falta zaio Luziari. Arruti presaka hasi da, guainen arrastu inda bizkat, botatzeko garaian da balantzia eta hor. Luzia bukatu du, Karmelek ere bai, eta 2 harri falta zaizkio Nerea Arrutiri. Bai. Transizioa azkar egitea, azkar eta ondo jakina. Ezinbestekoa orain. Bai, arnasa bat hartzi ere ez da gezki itortzen hor, pixkat esfuerzo pixkat buelta emateko, baina, bueno, egon da jaiotea eta moitu inber. Karmele Luzia baino lehenago hasi da. Bai. Eta 3. Nerea Arruti, 250 kiloko harria, plaza bakarra dute. Eta kolpe gogorra bai Nerea Arruti, baina lurrera joan da lehen da biziko kolpea. Nerviosa da, hasi da, bai. Baina oso kolpe luzea, ia harrapatu du Nerea Arrutik Luzia Orbe. Bai, prakiz da, ere patxara bat hartzen duen lanien, sartzen lanien. Karmele aurretik, asko luzatzen du, tiraldia, Nereak. Bai. Presaka da biz, eta arnazda pizka hartuta. Ea entzuten diegu. Karmele aurrera doa. Karmele lan txukun-txukuna, bate faio ipe.
Nerea dabil batera eta bestera Ai. asmatu ezinik, sigisakaka bezala, bai, hori Sentatu ezinik, lanian. Nul horrein du, eta Karmel Erikain. Karmelo ofizio koneskala, aspaldi dabilena, eta Bigarren Luzia, Nerea ez du urruti. Inguratzen ari zaio, bukatu du Karmele. Arri jasotzen zelaik. Karmele Galegia minutu eta 26, iaz esate baterako minutu eta 56, gaur 20 segundo gutxiago. Luzia Orbek minutu eta 25, iaz 2 eta 12, haze jauzia egin duen Luzia Orbek. Eta Nerea Arrutik ez du referentziarik, minutu eta 36, oso lan ona. Eta arritiratzen bukatu ondoren, aurrena zelai, 3 minutu eta 16 segundo, bigarren Luzia Orbe, 3 eta 38 segundo gehiago Nerea Arrutik, 3 eta 28. askotan eroi da, gizan proban zebilela, eta hor altxatzen eta nekia izeten da, raket, bai. Baina gaur aizkoran, oain, bi egurre bai berra dauzkate, eta hemen uste hemen erabakikoala. Lau aldiz erori da, Xabier. Nerea Arruti. Bai. Gabriel Zaralegik, lasai eta lasai, ez dio besterik. Ez, nervion kontuak. Zengoa, azkarri nahi. Hau du bere lana Nerea Arrutik. Bai, aizkolari totoria gaina. Izela ja zulotxu egin dio, eurrai. Baina, bueno. Hor aldeak. 14 segundora. Orbe bigarren, 22 Nerea Arruti hirugarren. Hemen gehien sufrituko duena zalantzari gabe Luzia Orbe. Bai. Hor ikusten dugu, dagoeneko gainera etorri zaio Nerea Arruti. Bai. Eta gainditu ere bai. Aizkola oso txukun ikeu, Arrutik. Kampeona egongoa gaina oain, Euskal Herriko txapelduna beha ongoa. Eta ez dakit, Karmele Perea zote duen harrapatu, Nerea Arrutik. Egur horren barru aldean, bilen artean, aldean direk. Aizkoan oso txukun nahi da Nerea bai. Bakizu, aurreneko bilan horiek oso motxa die, baino pasara emateu, eta gero aizkoran sartzen zenean, pultsuak eta traketx ikusten da, zelain korti ere koska askokin da, horre pultsuak egin ditei, aurreneko bilan horietan da, eta gero aldan bezala. Aurki hartuko dute buelta Karmelek eta Nereak, horra aizkorak atigatu zaio Mailabikoari. Nerea harra erten zaio, zelai hor erdi-erdin, gauza laundu ez duikien behintzat. Haundia ez du, baino... Buelta Nereak, erdi hona egin baldin badio, dagoeneko aurre hartuta da beraz, Urnietarra. Adarra, Xabier, Bai. eta garbi. Bai. Karmele gizasolak. Da hor justu da bilenean, horrek mina handi ikeu. Iaz aizkorako lana Karmele Gisasolak 9 minutu eta 6 segundoan bukatu zituen, baina oker ez banaiz, Xabier, lehen urtean 36ko bi egur izan zituzten. Aurten 45koa dituzte, baina iaz gutxiago ibilita ziren eta probaren bat eginda 45koekin denbora asko behar zutela ikusita uste dut jaitsi egin zituztela. Bai, ala zan bai, eta aldatzen da, ez da berdina, bai, Tamaixikoa berta bostekoa, eta somatuko dute gaurre, Ezpala handixo hartu berdu, eta euro hona da, emateuan ez, baino, claro, horre, adar txiki horre pixka atzeatu izango zelai. Urduri plazaratu da Nerea Arruti eta horre zutik zain egon direnean irrifarrik ere ez ikusten zen horten txioa eta kosta egin zaio. Nik uste dut orain, batez ere bere buru aurretik ikusten duenean eta bere lanera etorrita oraintxe lasaituko dela, saiatu da Gabriel hasieratik, lasaitu zedin eta... Bai, oain hemen kuestio gotea kortien asmatzia, hemen istema zaie horre indarrare tamainen bukaeran eta hor segundua juteie, horre kortia mintzat, ze erdi sartu hien, hor du. Bai, hortxe du bukaera. Hortxe du bukaera Nereak. Arrenian golpe bat. Bota du. Aurrenekoa bota du, nabarmen lehenengo tokian Nerea Arruti. Aurreneko bi lanak 3. tokian bukatu ditu.
Karmel ere ez da urruti gutxi falta zaio bukatzeko, baina dagoeneko segundoak Nerearen aldekoak dira. Eta joera hartuta pentsatzeko da bigarren egurrean Bai. alde hori behar bada asko areagotuko duela. Adar horrek ez dio mejora handik egin, baina hala ere bentajak kendu jo baten. Eta lan gehiago du Luzia Orbek. Esan zigun osteguneko aurkezpenean ere. Hauxe duela, ikasi beharra. Bai, ofizio gehien eskatzen duna hau da, eta igual beste gainako esplosiboa ez da, baino hemen bakizu, korte zuzen ematen, eurren gainean ekilibrua mantentzen, eta azkenean ofizio gehienak gana igual aizkora da, eta gehienak kostatzen dana, eskolari iztan antzako, ofizio hau da bai. Gazte asko da gaur hemen eta giro ederra jartzen ari dira. Beste ikusle mota bat ekarri du pentatoloiak zezen plazara. Zezen plazara eta kontuz. Eta plaza askotara herriz herri ze eskaera. Aurten herri askotan, herri kirol jaialdiak betidanik izan dira, baina aurten eskatu pentatoloia eta pentatoloi mistoa gainera, askotan. Bai, asko izan da aurtengo udaran, eskea handia, eta, bueno, sinale ona da. Eta ez bakarrik publikoa diferentzia, baita partaidek ere, beste arlo batzutatik, mundu hau ezaute zutenak esateko, hemen parte hartzen, eta, bueno, oire, ona da. Ni uste pixkat jun indala ja, Nerea, aurrea, buelta mateko dago, eta ez dago bentaja handik baino. Ondo usten Karmele, oso ondo. Aurreneko Adar horrek ez dio mejora handik egin, hor galdu ditu 20 segundo. Neska gorra da oso eta eutxi nahiko jo, Bai, ez du amore emango honek. Ez. Esan zigun lehengo gunean, gutxi ibilita etorri dela, izan ere, pandemiako egoera gogor hori gaindituta aurreko 2 urteetan udan plazarik egin gabe ibili dira aurten, orain 2 urte eta lehen urteko guztiak eginak izango dira. Plaza ibili dira, ibili bai, baina behar bada, honetan, entrenatu behar den bezala entrenatu gabe. Hori ikusi genuen gizonezkoetan ere, kanporaketan. Oso gutxi ibilita joan ziren batzuk. Bai. Dena ezin da, plaza asko egin eta etxian entrenamentu behar danak igual ezin, baino, bueno, plazan ibiltzea ere azkenean entrenamentu bezala da, eta, bueno... Karmelek ere buelta hartu du, lanak emateko dago. Bai. Ez pentsa... Baina petexea joanan, Bai. Esan dio Zabari, atxeden pixka bat hartzen petexea bezala. Baina neska hola da holare joitxeu, Bai, hori da, berea du hori. Aikera holago ziet. Holaxe. Beti arnaz astu ezin, baina... Elena, uste dut norbait baduzula hor alboan, ezta? Bai, orain plazan lanean ikusten ari garen kirolariak ez daude bakarrik noski, bakoitzak bere herritik jende asko ekarri du bultzatzera eta animatzera, eta horien artean Urnietako taldetxo dago hementxe Nerea Arruti animatzen pankarta eta guzti gainera, eta ondoan daukat bere anaia, Igor Arruti, Gabon. Gabon, danoi. Bueno, zer moduz ikusten ari zarete arriba eta proba? Bueno, oantxe bertan aizkorak injazia, ja bukatu eta ondo, nahiko nerviosa hasia lapitxatzet, hor giztaproba pare bat irriztapen ikutu eta baita ere harrikin faltan bat oso zein du, eta bueno, azkenen aurkariak bai eskarmentu handiko kirolariak dira plazan, eta lehenengo plaza ukita, bueno, nahiko ondo ikusten, oantxe bertan ondo. Une honetan, lehen postuan. Bai, egia esan asko remontatu dela ikusi deu. Harrian eta giztaproban, bastante galdu, baina aizkoran eharkin moldatzea eta oantxe ikuste deu, zondo da. Bueno, zeu ere animatuta omen zaude datorren urtean pentatloia probatzeko. Bueno, azken hilabetetan asko muitu gara herri batetik bestea, eta azkenen gogoa sartze izu pixka probatzeko. Eta bueno, etxen ibili naiz pixka daizko dakintala, baina bueno, probatuko gero ikusiko eta erbalioten noez, Usa bite zaiten noez, hemen nivel asko da, baina probatuko, guztua zait. Pasegi erreba animatzen, eskerrik asko, Igor. Ez dut eskerrik asko. Ez da bil suerteko Karmele Gisasola, beste begi bat ikusi jogu hor argietarri. Ez zuan ikerria, baina esan deuna, hor gauza gutxik kalte handi ikeu, eta ni ustez berriz ere,
Toka zegoela txiki bat. Lau plazak egin ditu nere arrutik, azken lanean da, hasi da korrika. 15 itzuli Karmelek aizkorako lanak bukatzearekin batera, orain txingekin lau plaza egin beharko ditu Karmelek Isasolak, baina alde handia du, pentsa, 11 minutu eta 28 segundo nere arrutik, 12 eta 47 minutu eta ia 20 gehiago, minutu eta 19 gehiago. Bai, oso atleta ikusten da, nerea, lan batetik bestea belaxe hasten da, eta korrikaren ritmo politian hasia, eta ja bentajatxua da, ja garaiontako. 30 segundoan lehenengo itzulia. 5 minutu. 5 minutuko erritmoa da hori. Karmeleak korrika hasten denerako. Gero hor buelta bat kentzen da kostait. Asko difentzik jarri da berdu buelta bat eta bi kentzeko, eta oso osoika nahi aberduke korrika. Bigarren plaza Karmelek, bigarren itzulia. Eska beteta da, Orain bai beteta. Segidan egiteko lana balitzateke hau, baina banaka ari da. Eta egurrarekin borrokan oraindik ere, Luzia Orbe. Lehen urtetik esan deuna, eurran kanbioak, klaro, eskolari izan antzako, okerra handi joa, eta hoxe pasa zaio, lehen urtean eta mazio ontzakoa, nola hola puska hau, baina amostuntzako berdu bere ofizioa, eta kostatzen, ez zaio. Hiru itzuli, eta Karmelek okerrezpanaiz, hau laugarrena izango du. Autu eta korrika hasikoa. Hiru itzuli eta erdiren aldea. Oraintxe, hirugarrena, eta erdia, eta oraindik ez da korrika hasi, hiru eta erdi pasatxo. Alde handia da hori, 15 itzuli baino ez baitira. Ikaragarria da aldea. Ez da okentzikan. Bai, Juanan. Aurrera Ibon. Jose Antonio Gizasola zelai bigarrena daukat. Karmeleri animoak. Gabon, Jose Antonio. Bueno, erabakitza dirudi honek ez da? Bai, pentsatzen egin dute bai, Karmele dabil, harriakin, aizkoran, junkudiakin, frontzan, danetik, eta danetik ezin da entrago ondo. Baina nik uste ondo da biela, besti aizkoran bastante bentaja kendu dutze, aizkolari da, eta banekin hori gertatuko zana. Nik uste da nago, beran lehenengo bi arrezekin, bai arrezekin izan proban, aurretik junta, eta aizkoran defendidu da, eta bigarren puestoakin, Maila, horan zatorrela. Bai, hemen ez da hueltaik. Hemen neskak fuerti datoz, crossfitetik, mundu hortatik bat, eta nik uste oso importanti dela. Ez, gaurten ikusi harri jaurte txapelketetan be, zenbat neska etorri dien eta neska oso indertzuek. Eskerrik asko, Jose Antonio, ea nola bukatzen dut. Zueri. Luzia Orbek txikak hartu ditu eta oraintxe bigarren plaza osatuko du. 6. itzulia osatzen ari da. Nerea Arruti eta Karmele aurretik erritmo beretsuan. Ez da alderik hor. Lehendik ateratako horrekin jarraitzen du Nerea Arruti. Ez dio ezertxo ere jan, Karmelek eta bai. Erabak esen martuta dago, txapelketa. Eta hemen txeguzue, Luzia Orbe. Ere alasiko da korrika. Aizkorako lanak erabakitu, hemen bakoitza bere puestoa, eta, korrikan esan deuna, hemen ekarri bentaja handik entzen. Ja oso mailauta iatzez aurrea, eta horre ja freskuan igual irbentik eixo atazik, baina hor beste kastigauta iatziakin, ez da izeten difentzik jarri. Nerea behar hasi bizi soin da, beteta ematen dukola pixka, beharrik ez dauka, ez da. Korrika ere lanaren erdiak eginda da eta aldeak horiek dira. Lenda biziko lau ariketak bukatuta. Kanporantza egin du Nerea Arrutik eta Luzia Orberi pasatzen utzi dio. Niztak bete aldia duan o gordetzen nahi dan. Baina uste bete eta ikola, Bai, barkatu Jonan, gogoan dut aurkezpen egunean, batez ere kilometro terdi honi ziola, beltura handien, esan zigun, bai, badirudi kilometro terdi ez dela ez erre, baina beltura zio, horrekako zaio. Gabriel Saralegi, hasiera baino lasaiago orain?
Bai, dudik gabe. Oain, diferente ikusten da. Baina, jokatu inber da. Ez da asko falta. Eta asko falta, baina lana inber da hendik. Ongi aiza, segi. Hortxe, beren eskari, Nerea Errutiri aholkuak eta animoa. Izaten da, une eta ordu inber da. Eskerrik asko. Zuri. Hemen urduri eskirolaria bakarrik. Bai. Eta laguntzailearen eginkizuna horrelakoetan Xabier Horixe izaten da. Norbera urduri egongo da, baina lasa izen saiatu. Eta esan, hau, ez da lehenengo lanarekin bukatzen, ez da bigarrenarekin ere, ben bost dira. Eta zurea hirugarrena da. Eta hor behar duzu eta ala gertatu da. Bai. Eta hemen korrikako esan duguna, Ibonek, kilometro eta herri bildurra zuela. Claro, jende hau oso lan esplosibo eta hoiuta eta kilometro eta erdi esanlik ez dela ez asko, baina, bueno, horra aiatzen den kondizio hortan aiauta, horra maoz buelta, nahiko astuna egiten da, bai. 3 itzuli terdi pasatxorekin hasi da, Karmelerekin, eta berdin jarraitzen dute. Nik uste dut hau 11. itzulia izango duela Nereak, helmugatik igarotzean 400 metroa faltako zaizkio. Bai, hirurak korrika, ni uste hasitiako ibentzi berdinak indabiltzala, eta ez dakela 1000 alde. Orantxe, 11. itzulia. Nereak bete du. 8. egiten ariko da Karmele, eta... Ez dakit lehen urteko denboatan sartzen dien, edo? Ez. Karmelek 7 bete ditu. Bai, 7 egitea gau 8. Hori da. Eta Luzia 5. egiten izango da. Bai, iaz Karmelek 18 minutu eta 57 segundo egin zuen, baina berriro diogu. Egurretan aldea dago eta ikusten ari gara. Iaz Karmelek aizkorako lanak 9 minutu eta 6 segundoan. Gaur 12 eta 57 joan da. Alde handia da. Baina egurrak ere, beraz, iazko referentziak alde horretatik ez du bali. Badator, Luziaren gana inguratzen ari da, helmuga hurbilduela usainduta Nerea Arruti, eta Karmele ere harrapatuko du, nik uste dut bukaerarako zerbait gordea izango duela, beharrik ere ez du, baina etorri da, Luziaren erritmora Nerea Arruti. Pasa du, baina ez du aurrera egiteko almenik izan Luziak berak ere. Matxe, 2 bueltan faltako dezu eta orain, Luziak berak utziko aldio tokian Nereari. Kanpotik pasa berreztela, Bai, utzi dio, barruti pasatzen utzi dio. Berez, legez barrutikan pasate izta, oten. Hartzen du federazioan guk apustuak eta jokatek eta barrutik izta pasatzen dute, paso utzi dio. Utzi baldin badio, utzi baldin badio. Hortxe Nerea, zalantzarik izan ez da din, Karmele ere gainditu, hau bai kanpotik, azken itzulia du, binakakoa irabazi zuen, ekainean pentatroiarekin etorri omen zen, herri kiroletara pentatroia ikusita, 2 txapela da bata bestearen atzetik, aurrena Binaka, irri fartsu, txapeldun, bigarren Euskal Pentatroi sarian emakumezkoetan, Nerea Arruti. Oso lan hona indu, eta neziteko txapela. Oso nerviosa hasida, baina gero aizkoran da lan hona indu, eta orkun da aurrea, eta ja... Hortxe ikusi dugu Nerea Amalur Armelaitzekin, nahi zuzen ere bikotea osatu zuten bi hauek. Binakako txapelketan, hor da berriz ere Amalur. Laguntzen ibili zaio, urrengo urterako ere esan zion Amalurri. Amalur, zatoz nirekin ez utzi eta datorren urtean ere parte hartzekoa da. Amalur, eta hemen Karmele Gisasola, historia egin zuten iaz hemen aurrenekoz plazaratu ziren 3 emakumeek. Karmele Gisasola, Luzia horrek eta Garazi Arruti. Txapela bakarrak eramaten du eta Karmele eraman zuen. Aurten bigarren tokiarekin konformatu beharko du. Baina gaur ere lana eginda, dena eman da, oi dueneran. Harrian jodu, horri igual nahiko zion pixka nerviosa jarri bestiai, aizkoran bazekin kutxioz dala, eta bueno, gero, ni ustete aurreneko esfuerzoi gero ordaintzea idala. Handik aurrera beteta ikusi da, aizkoran ere bi har txiki azentzaizko, mejora hondik ez, eta, bueno,
Juantxe hau, izango hau. Azken aurrena izango du hau. Beste bat faltako zaio. Karmele Gisasolari. Lan nekagarri hau bukatzeko. Javier. Bai. Gorra. Nola adirazi ez da ikuslei hau zer den. Bost lan zer diren elkarren segidan, ez da? Horten diferentek, lanak. Eta probatut ezpazu, ez da esplikatzeik. Aurrera lankideo. Bai, Juanan, hemen txagokago eurekin, kapelduna, nire arruti zorionak. Bueno, horrentxe hauzpo berri zen, nola sentuten zara? Pixka gaizki hasi naiz, porque nervioa bapaten atea zaizkite azkeneko momentu, hasi baino lehen. Baina, bueno, tegio, buelta eman diot eta listo. Hori da, aurre hartu didezu, harria zotzen bat ustela, gero lau aldiz ere ikusi zaitugu, horre lurrean pirritaka, urdurian txan bezala ez da? Urduri eta kola gehiagik bota jot, generalian kola gutxillo botatze jot, banekin azkenekua jasotzen izango nitzala, gaiek harri jasotzelia dira. Baina, bueno, pila buelta eman diot eta jazta konten. Aizkoran proba erabakigarri izan da. Bai, baina aizkoran oso, urduri hasi naiz, baina normala da. Baina geho ja, iten uneinian da hobeto sentitzen hasi naiz, eta jazta, bai. Aurkezpen egunean esan zen egun, horrikako kilometro terdi horri, beldur pixkat ere, bazeniola, beti gore ikusi zaitu ongi bukatuz. Egia esan, lehendabizikoak lasain ditut pixkat errekuperatzeko, tekio hola segiet, barekin 3 buelta holako zote nekala, eta ja azkenekoa gozatzen. Uraparretan zabiltza, nerea, lehenbiziko partaidetza, txapela, aizkoran goiko muturrean, ez dakipa? Ba, urtea izangoa, alderre, hola segitzen deon, Gipuzkoakoa gio bi astetan daka Gipuzkoako aizkolari txapelketa, eta gio Euskadikoa berze pasatzen horietan. Eskaintzen garaia da, eskaintza? Nire familia osoari, etorri dien guztiei di, mutileai, nire lagun guztiei di, eta ezin dianei etorri ere bai, eta nire entrenatzaile, por supuesto. Zorionapa nerea, eta eskerrik asko segi, plaza zein daukazu eta. Lanak bukatzen ari da Luzia Orbek. Luzia Orbe barka. Azken metroetan da Luzia Orbe bera ere. Bukatu du Bilbotarrak. 25 minutu eta 17 segundo. Luzia Orbek, txapeldun honen bestez Nerea Arruti, gero sailkapena lasaixiago ikusiko dugu. Zelai, 3. Karmele Gisasola 2. Eta Luzia Orbe 3. Iragarkiak zain ditugu berehala berriz ere zuzenean Azpeitiko CC plazatik. Azpeitiko zezen plazatik zuzenean, sailkapena ikusiko dugu azkar-azkar, Karmele Gisasola zain baitaukagu, 2. Euskal Pentatroisarien emakumezkoetan txapeldu Nerea Arruti 21 minutu eta 9 segundo, 2. Karmele Gisasola Zele 3. 2 minutu eta 13 segundora, eta 3. Luzia Orbe 4 minutu eta 9. Aurrera, Elena! Bai, Jonan, hemen txenen dut ondoan, Karmele Gisasola, orantxe pixka bat auspari buelta eman ezin da, hortxe ikusi dugu medikoarekin bihoztot badak hartzen, olgi batean eserita, tira, erabat jota zer modu zaudelenik eta behin, Karmele? Ondo, palizatxu izan da. Besti ikusten aban, ezala geratzen harri jasotzen orduan, asiatik hasina tope, aizkoran pare bat arapo, trastorna hona pixka, eta niri egera juna eta jazta. Bueno, hor, behar bada hasieran edo, bolarekin pixka bat oso fuerte hasi zara, agian jakinda gero aizkoran, ez? Bera gehiago zela eta bar, eta hor bete edo egin zara agian. Bai, bolan eta gizaproban harina juti nahi naban, pintzet nau ikusteko bestik zelan hoi esan. Zebanak esen aizkoran paso ingo gintxule, eta harri jasotzen entzuten aban ezala geratzen. Eta zuten aban ostia bajoen bio, eta harri jasotzen. Eta tana baino pixkorra hasina eta pixkat trastorna baina hor. Gero aizkoramen nerviosa ebintzena ikusizten izen dut harina doiela, hasina bizkortzen da ezin.
23 minutu eta 22 segundu behar izan dituzu lanak amaitzeko, ez dakit denbora nola baloratzen duzun, 2 minutu pasatxo, nereak hobeto. Bai, aizkoran egurrek handixoak izan dilenak urteko baino, horri gerten izan da. Eta egixe da, sensazioak jotela bizkorra ninoila, baina gero korrik beteina, arnaz ez du puntu batekin bai egonaz. Ja, bueno, ez da bezkuzek, hemen entrenan bida eta entreno barik ezileik gauza honik egin. Bueno, etorriko zein ilusio guztiarekin, pasaren urtean lortutako txapelari eusteko, baina hemen maila urtetik urtera gora doa, eta tira, ez dakit pozi zauden lortutako bigarren postu horrekin. Bai, pozik nau, banak isen erea portenta da, osak nintzako kriston kirolarixe da, asko mireztot, bere herrikirotan hasienetik aizkoran hasi da, ni are jartzen ibili nau da guztixetan, nien apuntatzea gata da, nien ibiltzen da nahi hause pasatzen jako, baina, bueno, urrengo lehentasunik ipini behar edo, bueno, bibider pentsau behar apunta gortuko da nien be. Bueno, orain beharra da beroan, ez, zalantza eta dena ere sartuko zaio bati, baina pentsatzen dut olako ikuskizuna, olako gauza, eta zu herrikirol zalea asko maite duzu eta izango zarela datorren urtean. Bai, hori da, baina hainbeste txapelketekin bat emati igual ez zame jako, ezin da, danien ezin da lehenengo mailan ibilita, bueno, gauzak igual trankitxo hartu edo apuntazerako orduen gauzak patxada zein de. Bueno, zorionak eta orain patxada hartu eta atxeden arte eta zorionak. Eskerrik asko. Karmele Gisasolaren hitzak entzun da, gizonezkoetan pentatoloie saria 5. aurten, lehenengo txandan arituko diren 3 kirolariak prest, hause duzu Aritz Irazabal azken orduan gaur bertan deitu eta baiezko eman da, Aitzol Atutxaren ordez ugaokoa da 31 urte, metro eta 96, 91 kilo, beste biak aurkeztu ditugu jada eta hasi da. Hauen lana ere, lehenik 25 jasoaldi 100 kiloko bolari. Ara, Irazabal. Gelditu gabe, 3 elkarren segida. Eta baita 4. ere, eta beste biak atxeden luze xamarrarekin. Iruna Otaegik eta Zelai 4. Oraintxe atxedena Irazabalek. 4 orain 3. Berriz ere atxeden, baina lehenago helduko dio Arriari Aritz Irazabalek. Ez dakinik momentuko aliente izin da, hola gaur abixatu eta lan hau egitea etortzeko, pixkat ibilitea, gongo zala irutziz da, baina, bueno, arriskua egatea. Iaz Aritz Irazabalek 4 minutu eta 55 segundo behar izan zuen. Arri jasotzen, 25 jasoaldiak egiten. Eta Joseba Otaegik 4 minutu eta 22 segundo. Bederatzi Irazabalek, 8 Otaegik eta Zelai. Irazabal aurretik, aizkolaria da Irazabal. Bai, ala da bai. Eta beste biak ere bai. Bai, 3. Joseba ikusten dut, lehen baino, harrikin piskat lehen urtien da, aurrekoan da, bizio ikusten duan, aurten, Kilotan ere behar bada bera gutxiago da. Bai. Hortartean arraunean eta ibili eta, bai, nik uste dut. Muskulua galdu du, igual fondo gehiago hartuta dongoa, baina, bai. Aurreneko urtean, pentatloian plazaratu zenean horixe adirazi genuen, ez? Bagenekien arri jasotzen ondo egiten zuela, baina aizkolaria izan da, ze ondo moldatzen zen arri jasotzen. Bakizu, bere osaba jarri gauzera ondo izan zen, eta kasta arri jasotzeli ede, oso egokia da arri jasotzen hori bai. Claro, horre kilo galtzen bai, gero arri lan hauetan geixo kostatzen da. 14 pare-parean dira 3. Orain 15. Irazabalek, berdin zen baldin badu. Usteli gabe, txukunari dira. Irazabalek arri errez botatzeu, mutia handia da, eta arri gazutzen oso seguru ikustet. Ez du ez balantza egiten, ez gauza raro egiten. Irazabalek ustetuna, bete igual linguala. Baina, bueno, nila alde handi pegi guzti, Amaxina, 3. Gaur Bizkai aldean erakustaldiren bat bazuen, Aritz Irazabalek, baina honako deitu eta bera gara deitu beharko zuen, joango ez zela esateko, eta behar badaba
presiorik eta gabe, alde horretatik askotan hori ere gertatzen da, ez? Presiorik ez baldin baduzu, halako erantzukizunik zeure buruari jarri ez baldin badiozu, bai, nik bere lan nahi goit eta kitxo, bai. Baina, kuestioa da, eliminatoria eta gero, ibili baldin bada jaialdi batzutan zibizu batzukin bai ditu, pixka manten ditu izango, seko utzi bai, ni uste seko utzitea ez da hola, Berez errazkiniz egokion, baina hori gertatu zaio errazkini. Sailkatu ez, eta arrezkero ibili gabea edo, eta... Gaur itzein deni, errazkini, klaro, eliminatoria ezkeo bate ibili gabe, ez dezu plaza etorri, baina aritzi ikusten da ibilitea da hola. Joritz aurretik, 21 baditu Joritzek. Hori da. Horrentxo 22. 21 Irazabalek. Eta horrentxo Otaegik 21 Otaegik orain, Irazabalek ere 22, ez da alde handirik hauen artean. Josa iraun dikeu, Aseran, baina aserako gesto igual-igualakin jasoitu danak, bueno, irurak aidia reazioen txukun, Oso ondo. Zelaik 24 hause, erraz. Eta azkena izango du. Irazabal atzean geratuko da azkenean. Azkarrago hasi da, atzean esan nahi dut. Baina iru segida motako du. Bukatu du Joritzek, Joseba Otaegik, erne ez, hori ustela da, ez diote ontzateman, ezin diote ontzateman inolaz ere, Josebari. Beraz, harri jasotzen hirugarrena izango da, Irazabalek oraintxe bukatu duelako. Hau bai balekoa, beste bat falta zaiola uste dut. Horren mina handi ikeu. Bat falta. Da urrungo ere justua zuan, Bai, urrungo ere justua zuan. Zagi Lusarre berak ez dute dion zerbait esan. Bai, atzean egoteko. Bai. Egoteko justukoa zela. Bai. Bukatu du Josebak ere. Eta orain gizaproba 400 kiloko harri hartu eta 2 plaza osatu behar dituzte. Hemen Joritz. Berriz ere Joseba Otaegiren ustela, baleko izan ez dena. Aurrera, Elena. Elena hor alduzu, Luzia Orbe. Hemen txendut, Luzia Orbe, mutilen lehen txandau ikusten ari zen, baina badator gure gana, eta hemen txendut, hain justu ere, pentatloian, bigarren edizionetan parte hartu duen emakumea Luzia Orbe. Tira, ze balorazio, ze balantze aurtengo zure lanaren inguruan? Bueno, posik, egia esan, azkenekoa izan naiz, baina gutxi gora bera espero nuen. Lesio bat eukin nuen udan, atxamarra puskatu nuen, eta 7 astetan egon sarri jasotzen eta eskolan ibili barik, eta nire ustez, naiz eta topera ibilita, ja Karmele eta Nerea aurkari nahiko sendoak dira, eta naiz eta topera entrenatu, baina irabazteko saia, orduan eukidodan uda ikusita, nahiko posik. Azkena izan naz, baina ez nekien heltzeko moduan egongo nintzen, eta, heldu naz, eta bukatu dut, eta etxean baino beto eginda. Así que, posik. Sasoi onenean etorrita ere lan handiak eta gogorrak dira, zerresenik ez, aurretik minartuta egonda eta barrez, baita buruaren ere, ez? Bai, hombre, psikologikoki oso zaila da, gainera hemen plaza beteta dago, ni orain dela gutxi hasi naiz herrikiroletan, ez nago ohituta plaza hain betetara eta hainbeste jende gaueko 10etan argietan eta dana, eta niretzako esperientzia handia da, eta egia esan oso urduri etorri naz, eta hau be ikasteko zera da, igual datorren urtean ikasiko nervioak hobeto kudeatzen, eta bide bat da, jarreti behar dut lan.
Txapeldun berri bat izango du emakumeen pentatloiak aurten, merezimendu osoz irabazi duelako txapela Nerea Arruti. Bai, kristonako lana egin dau, nire ustez, bagenekien oso sendoa da eta oso indartua, aizkoran ibili da buru belarri, oso ondo dabila aizkoran egiten, orduan bagenekien hori izango zela pizkate, Karmeletan irasmoa, bera baino lehen eltzea esan aizkorara, ia berseo zer eutzial bagenion, baina, ez da posible izan, eta Karmele uda osoan ibili da Arribaldarrekin, Euskadiko txapelketan, Maiabiko txapelketan, eta nire ustez beberak hainbeste herri jasotzen ibilita be, kristonako lan egin da, orduan biak oso ondo. Zorionak, zuri ere, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko gabon. Denetan gazteena da, Joriz Gisasola 25 urte ditu, lan bikaina egiten ari da, tartea gero eta handiagoa, Aritz Irazabal bigarretan, eta lehenengo plaza oraintxe osatuko du Joseba Otaegik, aurreko urteetako denborei begiran ebilen, eta Joseba Otaegik 2019an aurrenekoz plazaratu zenean, pentatloian, harri jaso zen 4 minutu, lan bera zen beti 25 jasoaldi dira. Esan dugu, iaz 4 minutu eta 22 segundo, gaur ordea 5 minutu eta segundo bat, tartean ustel hori ere bai, Mantxoseago ibili da, eta Joritzek aurrenekoz du finala, aurreneko finala du, ez du beraz erreferentziari lan honetan, 4 minutu eta 25 segundo, eta Aritz Irazabalek 4 minutu eta 28 segundo, Aritz Irazabalek bai, iaz 4 eta 55. Iazko hobetu du Aritzek. Joseba izen proban pixkat kostatzen, pixkat igual bere buruai tamaina hartzen, gero gaizkoan aizkolaria oso gozua da, eta aizkoan gero remontatzeko gein igual ibiliko, aurreneko harri lan dagoen nola bala pasa, eta gero bere lan eta juten danean, hor lan hona itiko, baina pixkat ni uste dezente atzeatu dela, ja plaza erdi, Ramaki. Aritz ari da orain jozen, asko gainera, begira zenbat inguratu zaion Joritzi, asko jo du bigarren zati honetan. Asko harrimo zaio bai, eta aizkoran, ez ditu nik aspaldi hola ikusi bik, baina, oain nola asteien. 957an Joritzek eta Aritz Irazabal ere bertan da. Bai. Eta pentsa, iaz Aritzek 11 minutu eta 52 segundo. Beraz, puska ederrak enduko dio iazko markari. Bate kompromisu betori, askotan. Baina, handigan lan asko gehatzea, Asko. Bukatu egin behar da. Hau, hasi baino ez da egin. Andoni 68a, eta 6. daukat ondoan joanan, eta esango dizuet. Zer esan didan, jarkin atxiok, gabon Andoni, horiz esan didazu. Gabon, Ibon. Ez, ondo bilatzen naiz, sensazio oso naskat. Peroketan korrika bizka egin dut, eta guztua, zen bozatzen zaiten. Zeure denboretan ibilez gero, txapelak ez durruti behar, eta markak ere ez, ezta? Ez, gano berriko marka neria dut, eta nik uste dut, izeko lanak urrituaren maitzik horri bide alde zakatela ez, eta horri biltzen naiz, nik uste txapelare urruti ez da izango, nik uste tanak lehen urteko markan bila dijo astila, eta burruk aukiko dela. Nervioak, kontropeal? Bai, eguna egia esan nervioso pasait pixkat, baina guain kalmatzen hasi naiz, berotzen hasi naizen bezala, kalmatzen, da lani esatzen naizen poliki ez. Sorte honan Andoni, eskerrik asko, segi berotzera. Izeta 6. orain arte, naiz eta plazaratu denean, elastikoan Izeta 5. jartzen zuela iruditu zaidan. Iruditu zait. Ez naiz, fijatu. Bizkarrean. Hemen Joseba Otaegi, ez da iazko denboretara inguratu ere egingo. Atzean geratzen ari da Joseba Otaegi. Iaz, 10 minutu eta 52 segundo. Aurten minutu pasatxo gehiago, eta buelta hartuta lehenengo kanaerdikoan, eta lana ez dugu esan, 3 kanaerdiko dituzte orain gizonezkoek. Gaina eurrearra da, bai. Eurrearra, aurreneko hau behintzat, eurrearra. Aritz Irazabal ere egur gainean da eta bukatu du Joseba Otaegik 11 eta 56an, iaz baino minutu eta 14 segundo gehiago. Hora harra zaio. Adarra berriz ere. Eta barruan gaina, hoi bai txarra. Karmeleri gertatu zaio eta Aritzi ere bai orain. Hau txarro hondikan. Kostako zaio diateatzen. Batetik beste haino pasatzen du eta hor minutu erdi galtzeko gauza gutxi berriz eteu. Eta hau Joriz.
Joseba Otaegi, orain hasiko da aizkora. Ja, Kanardikoa ja barruezko hartzeko dao. Baina 2 minutuko atzerapenarekin jada, Joseba. Bai. Eta Joritz aizkoan oso txuku nahi da, Pentsa, 2 minutu bentaja, 2 minutu ingurun Kanardikoa bota ingo, eta 2 minutu Kanardikoa oso denboa hona da. Kexu da, Xavier, Jonan, kexu denez, begiekin, adarkin. Bai, txarra hartzen zaio baina, oso txarra. Bota du aurrenekoa Joritzek, lan egiten ari da. Ba, oso ona. Kanporak eta ikusi bazenuten gogoan izango duzue, bukatu eta izkietarako gauza ere etzela izan azkenean eraman egin behar izan zuten, baina bete eta mutila buelta eman ezinik, lehen ostegunean, aurkezpen egunean esan zigun, gutxi entrenatuta etorri zela, finalean egon nahi zuela, dena eman zuela oso lan itoa, gu harritu ginen deshidratazio izatea 13-14 minutuko lanean, ez baita normala, ez zen deshidratazio izan, bestela. Gero, rekuperatzen posta, baina, bueno. Baina azkarra errekuperatu zela, eta bada espada eraman, baina eta orain gehiago entrenatuta oso lan ona egiten ari da Joritz. Eta aurreko baino eutxiagoa. Bai. Garrengo Kanardiko hau. Glorean ere antzematen zaio. Joritz berak esan du, handia litzatekela beretzat, txanda irabaztea, eta oraingoz behintzat, ederki ari da horretan, beste protagonista bat, uste du Xavier Zalduarekin Elena, ezta? Alaxe da, Juanan, hemen santu dut, ondoan, Xavier, Gabon. Bai, berdin. Bueno, zer modu zaudelenik eta behin? Bueno, ustez ondo, bastante lasainao, baina, bueno, ja idia hor barrun gauzak mugitzen, da, bueno, a ber, eusten diun. Bueno, adi ari zara jarraitzen lehen txanda hau, bigarrenean egon daiteke txapela zuretzat ere? Bueno, nik uste baiet Joritzek oso lan ona ingo dula esperantza daukat, aritzek motiboik ez daukat, eta, bueno, Josebare ez dut uste onenen da honik, eta nik uste txapela bai, bigarren txandan egoela bai. Bueno, pasaren urtean gurekin izan zinen, aditu lanetan oso bestelako lanak izango dituzu gaur, pasaren urtean ez zenuen parte hartu, baina aurreko 3 uretan zeura izan zen txapela. Bai, baina, ja, pixka zahartxore baina ez, ja, lehenko zaharra bezala hasi nahi nire hitzekin jartzen. Baina, bueno, erlitzak normalena nik txapela jaztea gaur saiatuko naiz, eta ondo nau, oso ondo nau, udara ona botadet, eta ondo puntu honen nahi hau naiz, baina beste txispa dauki. Beraz, favorito garbiak beste batzuk ikusten dituz. Bai, nik uste Andoni bat goiti daola, bakiu Gabirondo ze mutil gogordan, eta, bueno, nik uste behiek puntutxoan goratxoan goterien. Suerte izan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Baina bere emango du Xabierrek ez zalantzarik izan. Ez du barkatuko. Nik uste hori izan dula, baina barrutik gala gezki hartuko jula. Gogoan kanporak eta nork irabazi zuen. Bai. Haren izena gerita. Begira, datutxo bat. Irazabali 25 segundo, arretiratzen bukatu dutenean zelaik. Eta dagoeneko egur erdi baten aldea. Bai. Adar horrek atzeatuko zuen pixka, baino jartuteko eran, ni uste Josebak ariz pasen goguela, irutzea eta aizkoko lanetan. Joseba bera ere bigarrenean da. Oso aizkolaria da Joseba, eta bigarrengo eurra hau eutxixu da, aurrenekoa eharratzen eurra, baino bigarrengo hau. Hemen Joseba, albora begiratu du, zintzurra busti Joritzek, bigarrena bota du eta 3. doa. Oso denboa honetan dikua, Iazko erreferentziak hartzen baldin baditugu, bereak ez, bera etzelako izan, baina esate baterako, iz eta 6. 17 minutu eta 20 segundo, oraintxe 16 eta erdi, Joseba Otaegik 18 eta 47, eta Julen Gabirondok 20 minutu, zertxo bai gutxiago Iñaki Errazkinek, 19 eta 50. Joseban denboratan du esaten doa, esatuko hon 2 minutu dauzka guantxe, eta 2 minutu gainartikoa ze klase da, ze lande bai, baina oso lan txuguna egin nahi da. 82an hasi zen Euskal Pentatloia, eta 82ko sailkapena hementxe dugu. Beste lan batzu ziren, gaur egun egiten duten lana 80an finkatutakoa izango da. Jose Mari Olasagastik irabazi zuen hartan 27 minutu pasatxoko denbora egin da. 27 minutu pasatxo
esate hutsak otzikara eragiten du. Javier. Bai, asko gehu eta lan guztik azkarrin berdi hor. Gaur bertan aritu naiz denbora aztertzen, ordukoak, 3 kilometroak 13 minutu zazpitik. Alago mutia handia. 4 minutu eta gutxian egin zituen. Barka horietara ez dira inguratu aro berri honetan, ez zarete inguratu. 13 pasatxoan bai, baina 13 zazpitik ez. Ordu erdi bera bakarra da hori. Bai, bakarra. Bai. Eta olasastik lan hauek, bueno, izan superra. Esaten ari nintzen, 82an, zeuen aitak irabazi zuen, Nemesio Arregi bigarren, eta Goenatxo lehena 3. izan zen, eta Jose Antonio Gisasola zelai parte hartu zuen. 83an, 4. izan zen, gaur Iloba ari da. Julen Gabirondorekin, Ibon. Ezauna, hementxe Gabon, Julen. Tenso, handi da zu, tenso zaudela. Azken lesioan nabitzea, da momentu gorra izatea, gazti baino lero. Bueno, bigarren botaldian hariko zara, bi favorito nagusiekin batera, baina esan zen egun, orkezpen egunen. Dena ondo egiten ez badute, hortxe muturra sartzeko intentzio guztiarekin zatozen. Berez gauzak ondo izan da, bilak aurretik izango ditut. Gauzak ondo izan da, baino, behaien arteno bat eman nervioso jarrio akatxe egiten bat ba, saietuko nahiz horrea gaina juten. Zure kirol mailaren berri, badugu. Zer modu zatoz? Berez ondo lehen urte baino beto ustez, eta gurtzen nire zuten. Ederki ba, sortuan Julen. Giresko. Bai, lehen urtean aurrena lanak izan zituen sailkatzeko, Julen Gabirondo. Eta aurten hobeto etorria izango da. Zigortuago aurreko urtean, txapelketa askotan, eta aurten ere egin ditu. Pentsa, kanporaketa jokatu, eta duela 3 uste eta hurrengo egunean, 3. mailako eskora kanporaketa izan zuten. Berak eta Izetak eta aurrena eta 2. Uste gaixo ero onzala, azken bastion. Ure ere bai, hori ere izan zuen bai. Bai, mutil gorra hau, eta honek ere ez da bakatzeko etorri izango. Esan du, 3. baino, ni uste 3. mila etzala etorriko. Eta 3. gaur haure, ez da klasikitia de eutxu xamarra haure. Bota du, eta denbora jundintzaio. Bukaeran esan dugu, Joseba Otai aurreko urteko denbo bat sartuko ala, baino ez. Minutu bat gora junda. Bai, 18:47, iaz Josebak 19:40 Joritzen. Eta orain, 50 kiloko txingak eskun banatan hartuta, beraz, 100 kilo soinean dituela, bereaz gain, 6 plaza osatu behar dituzte. Egun da, ez da izan metro ertze duan, eta hori astuna egitea. Banaka hasi da. Aizkoran ere eskumuturan lana izaten da, eta txingak ere lo mismo izatea, atzaparra itxin ber, eta hor kastigauta, etortei hor eskumuturrak eta atzaparra eta antebrazuak, eta hor kosta iten da, 1 kilo ibiltzen. 2 plaza egin ditu, Aizkoran bilen bitartean 3. egurrean Aritz Irazabal oraintxe buelta hartuta, eta Joseba Otegi aurretik. Aurretik aurreratuko zula, eta Zizurkildarrak aurre hartu dio Ugaokoari. 3. plaza Joritzek. Jon Lehengusua laguntzaile duela. Aurreneko urtean Jon hemen izan zen, hasieratik pentatroian, ondoren urteetan ere bai, baina finalean sartu ezin da Jon Gisasola laguntzaile. 4. plaza, hemen Aritz Irazabal. Txingak lurrean utzi, atxeden hartu. Eta beste 2 falta. Oso lan ona idaiken, aurreneko finala du, eta denbo atan ere hola sortzen mago, hau eta amasei baten horri bilikoa, eta aurreneko urti izeteko, Joseba Aizkoran erremontatu indu, Aizkoran lan ona indu. Dagoen ni ustez, Josebak horrika eta lan obitiko moduna izango ala, harintasun horrek emango ion plus hoi. Ia 2 minutu atzetik hasi da, minutu eta 45 bukatu du. 15 segundo edo jandizkio Joseba Otegi, Joritzi eta Nabarmen Aritz Irazabal gainditu du. Iaz Aritz Irazabalek 21 minutu eta 47, beraz hortik gora da, iazkoa ez du hobetuko. Eta hemen Joritz, txingekin 6 plaza osatu eta korrik hasiko da, dagokion kaletik, dagokion zenbakitik, utxik egin gabe. Zintzurra busti lehenik, Zintzurra edo Espainiak eta pauso txikian aurrena, eta oso mantxo hasi da korrika. Eta Joseba Otaegi txingak hartuta atxedenik gabe. Bai.
behak initzen da, zeukan aserako lan horiek pasa, eta gero bukaeran korrika eta gaur lan politia egin goitu. Eta nintze den horra, lauaren plaza izan dugu, segidan. Hoi ondo. Irazabalek ere egurlanak bukatu ditu beraz, 22 eta 42an. Erdian utzi berri izan ditu Josebak, plaza itik zen. Lau plaza segida dintiko, Eta bien bitartean, Joritz, bigarren itzulia osatzen ari da. Eta gutxi gora bera, 5 minutuko erritmoan. Oraintxe minutua, bi itzuli osatzeko, naiz eta aurreneko pausuak. Bai. Uste 5 minutu baina azkartxo ibilik guala. Bai, zertxo baita azkarrago, baina... Hemen Aritz, eta atzean du Joseba. Joseba txingela nagazkar ditu, hau du, azkeneko plaza. Bota ditu txingak eta korrik hasiko da oraintxe Joseba Otaegi. Aurkariak hirugarren itzuli osatu du. Eta 3 itzuli pasatxoko atzerapenarekin hasi da korrika Joseba Otaegi. 23 minutu eta 28 segundo. Joseba Otaegik. Alegia, minutu eta 42 segundo gehiago. 3 segundo gutxiago behar izan du txingetako lanetan. Txingekin alegia. Joseba Otaegik oso lan antzeko baina zaila da. Aldeak izatea lan honetan. Asko geratu berrakatu bestek ditentzik. Zinen bat edo bestela. Horko hau 5 segundu gora bera. Aurrera, Elena. Bai, mentxan dut, gizon ezaguna, arrilazotzaile mitiko historikoa, bikaina, Iñaki Berurena, Gabon. Bai, Gabon. Bueno, gozatzen ikusten ari zarenarekin. Bai, noski. Bai, baitu zelan politia induen eskak, eta oain ere, Irazabale berak azken orduan abixatu, eta baitu zelan txukuna egiten ari den, eta politia, ikuskizu politia. Eta oain, fuertena, oain etorriko da, atzeneko saioan. Hala eroitez zaizu zeuri ere. Bai, dudika, borroka, eta aber, norra ateatzen dana gainea. Bueno, pentatloia ari da, urtetik urtera, son hartzen, jama hartzen, jarraitzaileek gero eta gehiago izaten. Bai, eta gainera lanak egiten ari da jendea, Joritz bera oantxe oso lan politia ikia doa, eta 5 lan klase ezberdinekin lan hau ikia prestaketa, eta jende serio hartu jo gauzak, bai. Nork irabaziko du txapela, zeure iritzian, Iñaki? Borroka hongo da. Hor zaldua 44 urte dauzka, baina badakit oso ondo dagoela, eta berari irabazteko lan onain beharra dauke izetak, pentsatzen du bien artekoa izango dara lehia, eta Gabir ondo bastatzerik ez dago, kisto kirolaria da, eta berak ere lan onaingo du. Eskerrik asko, ikus dezagun zer gertatzen den hemenik aurrera. Ikusiko dugu. Mila esker. Lan ona ari da egiten Joritz. Oso ona ere, ez dio alderik jaten Joseba Otaegi. Beraz, joera hartua zuen lehenengo txanda honek, eta korrikako saioak ez du. Ez erraldatuko, ez baitugu ikusten Joseba Joritz baino bizkorrago dabilenik, ez gainditzeko, baizik eta emozio apurren emateko, harrapatu, zertxo baita atzean utzi, 30 itzuli dira, behar bada luze egiten da, baina ez da halakori gertatzen ari. Ritmo igualtxutan gabiltza, eta hor ez dago buelta igan. Uste puestua finkauta daudela, eta hola xo dugu, bukatuko hola. Hau 9. duela uste du Joritzek, beraz urrengoarekin aurreneko itzulia osatuko du, eta 5 minutuko langan hortxe dabil. Eta mantxoseago beste biak. Bai. Mila alde ez daukate, baina... Jon Gizazola, zela ibosgarrena hementxe daukagu, bere laguntzari lanetan, gaur. Gabon, Jon. Bueno, lanak oso ongi bideratua, baina bukatu dira. Bai, baina ikustot oso ondo eta errezen baitzuko ez lan ikustu. Bueno, ikusirik kanporaketan badakigu, lan herriak izan ziren, gutxiago, dola bukatu zuen, era bat beste Joritz. Bai, aurretik
asko erando bai, eta fallo nik uste. Lehenako eliminatorizioan ez erreran, eta desbietan daute tope, eta oingo hastien hasia eraten da ikesiogu fallutatik. Bigarren txandan hariko diren bakarren bati osko egiteko moduan ikusten alduzu? Denpora oso ona bileitzen egiz esan, baina horrek iruen ikuste ondiok koskatxoa gora bauzela, baina bueno, denpora oso ona bileitzen. Eskerrik asko, Orion. Zuri. Lehengo urteko denborei eta begira, bitxia da, baina Julen Gabirondok, iaz korrika hasi aurretik, txingak lurrera botata, 21 minutu eta 56 segundo. Gaur Joritzek, denbora berbera, 21 eta 56. Aldea zein da, aurreneko kilometroa egiteko 5 minutu behar izan dituela, eta une horretan 27 minutu bazituen, beraz, 37 doala, 36 eta luze, eta iaz Julen Gabirondok 35 eta 52. Beraz, aldea hor dago, korrika, Julen Gabirondok 13 minutu eta gutxian, eta 15etik hurbil izango dela, ezkenean behar bada joko du, eta 14 eta 30 bat edo, baina ordoa minutu pasatxo hori ordoa. Gabirondo ritmotan ez dabil, eta hor izango diferentzia bukaeran, korrikako lana. Baina gainentzian, zelai, lehen urteko Gabirondo denboatan ibili da, eta aurrengo urte izeteko, oso lan txukun gaiten nahi da. Eta Aritz Irazabal ez da sartu iazko denboretan, txingekin bukatuta iaz 24 eta 31, eta gaur 25 eta 17. 40 bat segundo. Normala da, esan deuna, azkeneko orduan abixauta, etortziare Valentria bada, eta bueno, lan hauek txukun bukatzia, merito handiko lana. Dotoreari da korrika Joriz, eta aldea handitzen Josebarekin. Azkarrena zela ibilikoa, iruretan. Aritz 40 minutura inguratuko da aurten, iaz 19 eta 3 segundo, aurten 40 minutuak ez ditu urruti izango. Joseba gaurreko urtetikan denboatan pixkat gora iokoa. Lehen urtean 35 minutu nintzituen, eta uste aurten ez dela posible izango. Aurrera Ibon. Una jota egin mentxauko, Josebaren anaia, gaur laguntza honetan, Gabon. Bueno, dagoeneko Joritzek kolpea jo duela, badirudi bigarrenarekin konformatu beharko duzuela. Bai, nik uste baiet. Alba Santandeirazia zan, intentzia, baina, bueno, ella altura izan, harrapatzea zaila daula. Joseba osori ikuste dugu, baina nola nahi ere, pasaden urteko temporarik eta ez dugunduko. Etzion, lehen hori etzion berez, lehen urteko mailan, da gaina lehen goazten gaizki bilia tripatik handazea, eta nahiko juistu zen, baina, bueno, ondo, harri jaso zentzekan bildurri gehiena, baina, bueno, jaso etxeota ondo. Txapela bigarren botaldien egongo du nahi. Bai, pelea gorra ongor, da politia ikusteko, seguru asko, baina. Eskerrik asko, segi, anaiare laguntzen. Eskerrik asko. Hau ere polita izaten ari da, baina emoziorik ez du, horixe falta zaio, lehiatu gaua izan balitz, kanporaketa izan zen bezala, oso denbora gutxian, hor, kirolari gehienak, baina lanak askoz ere laburragoak dira eta asko aldatzen da. Bai, hemen finkauta gau da, ja, aizkora juteako, ja, diferentzik handik zien, eta ja, nabarmenduta gau da. Oain, Josebak hirugarren sartu da aizkora eta pasa du, baina hortik aurrera buelta gutxi onda. Joseba Aritz bera harrapatzear da. Orain iruditzen zait Joseba geixiago jotzen ari dela lehen errazago hurbildu zaio Joritz. Baina gutxi gora bera hasitako aldearekin edo zertxobait gehiagorekin ari da. Baina hor nonbait eusten orain Joseba. Txanda irabazteko, hori baina askoz ere gehiago behar zuen eta behar bada lanak aurretik eginda. Lan handia ziren korrika hiru itzuli iraultzen saiatzeko. Urte baten hobesten zen da, aiz korrika buelta egon dana, uste urte baten ota egidea korrika aurrena pasazala. Salduaren aurretik, salduak eman zion buelta. Ikastan nire banitzan. Baina alako alderik gabe. Buelta eta erdi ozta izertezkan inda, Josebak, eta uste salduak harrapatu eta txapela irazizula. Netia salduak korrika batea abitu ginen eta akoratzen nahi da nola buelta eman zion salduak.
Berehala esango dizut. Txingekin Joseba Otaegik orduan eta 2019 ari gara 23 minutu eta 26 segundo eta Xabierrek 24 eta 24. Esan duzuna, minutua gehiago ia, ia bi itzuli esango nukenik. Eta azkenean bien artean izan zen aldea 31 segundo Xabier Zalduaren alde. Han emozio izan genuen, baina azkar ikusi genuen Zaldua korrika hasi zen orduko. Joseba astu nogu eta korrika posta itezi zeion. Joseba karrapatu du atzetik. Zelai hor dator atzetik, Irazabal eta Zelai ere badator, orain asko hurbildu zaio. Zelai korrika guain pauso luza bindu eta oso... Aritzek jo. Eta... Otaegik eutxi eta berriz ere atzera. Tio, gainitzen utzi nahi Aritzek, erritmoa bizkortu du Ugaokoak. Olako sarraldik hor gero komerik izetei buelta ematen. Lierni osoa daukaten ben. Eure ondoan, harri jautzaliak, gabon, Lierni? Gabon. Bueno, gozatzen, ez da, orain artekorekin. Bai, politan juten nahi da, ni gehien bat Andoni zain hau, Andoni atea zain. Horatzean pixka deongia, eta gogoak biztago, eta txapelak hartzeko gogoak. Zer lehia aurrik usten duzu? Hombre, lehia estua egon goala emateu, guain datorren tandan nik uste polita jugoalaz antzeko ibitzea, ezik. Crossfitetik harriak jasotzerako jauzia emantzen nuen, pentatloirako, tentatu altzaitu, tentatzen altzaitu honek. Hombre, inbidia ematei, askore ikasi horko nuke, baina ez da deskartatzen. Ederki, Lierni, segi gozatzen, eskerrik asko. Esker. Eta zenbatik gertatzen ari zaion, Xabier, Liernik esan duen hori. Tentatu, aizkoran ez dakit, baina ikasiko banu, batzuk hasi ere bai, jende asko, eta batez ere, jende asko herrikiroletan ibili ez dena. Hoi da. Orain arte ibili ez dena, crossfitetik eta batez ere. Eta bueno, politia da, gero jende askoa entzuten da, nahi dula probatu eta nahi zein ero, eta bueno, ez di usten pasatzen, baina... Leia dago korrika ez dio, gainditzen, ez Aritz Irazabalek, ez dio utzi nahi. Bizkaitarren arteko Leia eta Joseba Otaegi harrapatu dute, ara, Aritzia lurrera orain. Behar bada aldamenera begiratzeagatik, orain bai. Orain gainditu du, eta Joritzek, Joseba Otaegi ere bai. Ara, orpo biak hor. Sarraldia hoi. Hori da, jo beharra hori. Bai. Jose bazuan gordeta, Baita Joritzek ere. Bai, joaldik earri gorra dute. Azken bi itzulietan izango da, eta 36 minututik behera, pentsa, aurreneko kilometroarekin alderatuta, zenbat bizkortu duen, bigarren zatian, eta batez ere azken 4-5 itzuli hauetan, era bat beste ritmo batera etorri da. Oso bukaera ona ematen ari zaio. Ikaragarria. Txanda irabazi nahi zuen gutxienik eta txanda irabaziko du. Eta maia bialdeko jende asko dago gaur hemen, bai. Karmele bazan da baita Loritze eta bueno, ikusten da maia bialdetik aste asko torri ala. 36 minututik behera azkenean, 35 eta 55. Oso lan hona indu. Iaz, hirugarrenak Julen Gabirondok 35 eta 52. Beraz, baina asko jota bigarren zatian korrika. Oso mantxo hasi da, ederki gorde ditu indarrak. Eta beste itxura bat gaur, kanporaketan bukatu zuen bezala edo gaur lanak bikoitza baino gehiago eta begira nola bukatu duen. Bakizu, kanporak eritu izatea, amabinetan 6 hartzen eta, bueno, han eritio bat, baina gaur kontrolauta eman dute, ikusten handez, eta etxeko lana uste egin dula. Bizkai aldetik etorri da jende, azpeitiraino. Bai, Maiebi aldetik jende asko da, bai. Hemen Joseba, gauza politak ikusi ditugu, emozio askorik ez, baina hor izan duten ikamika horretan korrika, lehenik Aritz Irazabalek Josebarekin, gero Joritzekin, gero Josebak Joritzekin. Norbean orgullu hor ikutzen danean, pasatzeko gara jortan, eutxi nahi zutean. Izetak agurtu du Joritz, aitarekin hor da. Eta berehala izango da.
ekarrezketa egiteko moduan. Joritz, Isasola, sekulako lana eginda, zelai laugarrena gaur, estrainekoz finalean. Bueno, Josebak azkenean korrika lan txukuna egin du, Hogeita 18 minutu ingurun, eta, bueno, zesanik ez da Joseban lan nahi. Bera azkeneko petatoia esan du dala, eta final bat egin duko nahi zula, eta, bueno, Pozi Joseba, 18 minututik behera izango da. Oraintxe Josebaren bukaera. Bate matatzien utzi nahi zula, eta bueno, ez da azkena izango. 37 eta 53. Aurrera, Elena Joritzekin. Joritz Gisasola, zoriona. Eskerrik asko, bai. Pozek izango zara noskiei. Nik gaurdeko sensazio txapela gantziko garen moduen. Bakit ez dutela irabaziko, baina nire tanda neulan lehengo itxie, nire lehengo finala izen da, nintzatea hau garaipen bada. Zenbat sufritu zenuen, aurreko kanporaketan, eta begira zer egin duzun finalean. Bai, horre abuztu egon nintzen gerriko minekin da pixkak ilikolo, eliminatorizara urten nintzen asko entrena barik, da kriston palizia hartu nahen, kristona, neukena baino goizia jona den, da deshidratatu eta txarto, sekuleko txartuen. Eta gaur eukiot hartxo hori, bardine pasauko eta jatan, edo beti dauz horre bilurrek, eta azken holan amaitzen nintzaia gauza ondixe da, gainera atzien beste bi txitxe, ni posa guazinik egon. Eta marka oso ona eginda gainera. Ez da gizemate joten, 56 libera uste dut, ez? Ezeatz mehatz joanan? 35 eta 55. 35 eta 55. Boa, nintzat kriston denporia. Etxien honen 56 iterdi neuken, aurreko hastien einde. Banakixen lan hon bat ingo nabela, seguru neguen tranquile hona hasi orduko, Da... Zatoz dutena denpori oso nahi indot, baina... Holan... Nire herriko maiaiko eta berrizko eta bainoko eta jente da nahi... Euren aurrin holan geratzien izate holan amaitzi gautza darra da. Izan ere, ez zara bakarrik etorri, ez Karmele eta zeu, tira, ze babesa izan duzuen gaur hemen. Bai, horre gondie, ja hastietan egon die laguntzen asko, azkenin eure juerregan da bizen bitartik guk ezte buru batzuk etxien egin berezatu guz, da gaur behintzat eurekin batuko na, eta luzetzekakun erarte. Bai, tira, gozatu, eta ikusiko guz gertatzen den bigarren txandan. Iruditzen zaizu txapela ala ere bigarrenean izango dela. Bai, nik ixe, seguru duket txapela bigarren txandan egongo dela, eta irureke eta malau batetik bera torriko diela. Ikus ez da guzti gertatzen den, baina zeuri zorionak bihotzez, eskerrik asko. Hemen esprint bete-betean Aritz Irazabal 40 minututik gora hori da bukatzea hori, 40 minutu eta zenbat izan azkenean 6 segundo eta Joritz Isasolaren hitzak entzun da pozarren kirolari bikaina eta iztun aparta hori badute zelaitarrek biak dituzte. Akideo, azkar iragarkietara jo behar dugu, berehala izango baituzue zuzenean Azpeitiko zezen plazatik bigarren txandarekin. Bigarren txandan arituko diren hiru kirolaria prest, sailkapena lehenengo txandakoa, Joritz Gisasolako 35 eta 55, Joseba Otaegi bigarren minutu eta 58, Aritz Irazabal hirugarren 4 eta 11, eta azkar, bigarren txandan arituko diren hiru kirolaria aurkeztuko dizkizuegu, Xabier Zaldua Zumarragakoa 44 urte, metro eta 84 kilo, 3 aldiz txapeldun, Erdian, Andoni Iruretagoien aizeta, 6garrena, Aiako 29 urte, egungo txapelduna, eta ezkerraldean, hause duzue Andoni, ezkerraldean Julen Gabirondo Urnietarra, 33 urte. Egungo txapelduna, baina segan, 5 aldiz txapeldun, prest, 3 kirolariak. Eaba! Bi jasoaldi Julenek, 2 salduak, 3garrena jarraian izetak. Atxeden laburra salduak oso, Gabirondok luzeagoa.
Zaldu eta... Lau jaso aldi zalduak. Gabirondo binaka juteie. Iz eta irunaka, berriz ere aurre hartuko dio. Lau Gabirondok ere. Zalduak oso azkar eltzeio, binaka jutea, baino oso denbo gutxi onda. Sei biek. Seina Gabirondo zertxo betatzera. Beste ritmo ikeragarria az dute. Zalduak zazpi. Hasieratik presioa sartzen. Zortzi eta zazpi. Sei Gabirondo. Zortzina orain. Bederatzi garrena. Amar zalduak. Oso ondo zaldu harria zuten. Oso ondo. Oso azkar. Amabigarrena, zetak. Zalduak amairu. Akai, gesti, Hor, Jose Ramon. Saneten elkarri puskatzea, hemen elkarri aurri hartzeko zea hortan. Gero zaldua fijatu eta harri oso gutxi behartzen da, bere ritmo baten ez dio ez velozia ikarrik ematen zea, baina dana matematiko jo txukun. Eta oso ritmo azkarretan, diguazti, oso azkarretan. 18 izetak, hau 18 garren azalduak, lau gutxiago Gabirondo. Batea. 2 minutu eta hogei oantxe. Gero olako pasarak berri hor aurrea behira, eragin beharrauka. Jose Ramon. Lau falta zaizkiola dirazi dio Jose Ramonek. Lauko seiri sartuko eta bukatuta, kitxo. Hogeita bigarren hau, baita zalduak ere, Gabirondok 17 ditu. Zaldu ere gainean du, Hogeita iru. Zaldua goin iruku esartzen bau. Hogeita lau, oraintxe bi harriren aldea. No, iruku esartu zalduak. Eta hogeita bost bukatu ditu lanak, aurrenekoak alegia. 3 minutu eta 7 segundo. Zaldu bakarra faltako zaio, honekin bukatu. Lau falta Julenek. Julenek argina dute ona iru, oan beste ikerri gain dut eta 2 minutu salto handipe, eta bostarri. Eta oain olago rimotan jarrun da, hor aurreneko arritiratzek oso nekagarri ez diteie, oain agarre pixkat buelta eman behar, aurreneko saio horri oso azkar jartuti harri. Lau eta hogeita lau izetak, Joritzek lau eta hogeita bost, zelai bezalaxe. Zaldua lau eta berrogeita bat, gaizki esan dut. Zaldua lau eta berrogeita bat. Lau eta hogeita bost aurreneko txandan Joritzek eta izetak lau eta hogeita lau. Hortxe dira, irurak, Gizarron, Bilaza, Toro kerroen bai badago. 3 minutu 7 segundo pasotu. Hemen bi kronometrorekin gabiltza, bat geurea eta beste bat plazan dagoena. Eta hori argitu beharrean gara, baina... Bai, ni plazako ebeira inaiz. Bai, baina gure hau da. Ea, Ibon, argitzen diguzun. Zenbat denbora daramate lanean, bakarren bati galdetu. Orentxe, esango dizuet, 5 minutu orentxe. Eta epailearen denborarekin ari naiz, plazako denborarekin. Juanan eta Xavier. Bai, okerra hemen da gau. 5 minutu pasatxo lanean hasi direnetik. Ez 6 minutu eta 33 segundo.
3 minutu eta 7 segundo jasoitu. Bai. Izetagarrik eta... Zerbaiten okerra bazegoela. Bai. Behar baino lehen jarriak izango gara gu kronometroa eta minutu eta ia erdi goitik emiltzan. Iru eta zazpi barka joanan 3 minutu eta 7 segundo zerak. Zerak 3 minutu eta 24, Javier Zalduak, eta Julen Gabirondok berriz, 3 minutu eta 54. Horiexek dira denborak. Bai, ni bai harritzen Gabirondo lan ona egiten ari zela eta iazko 4 eta 12koa non geratu zaio, ez, 3 eta 54. Hola bai. Eta... Markatu, Ibon berriro galdetuko izut. Orain uste zuzendu dugu. Orain txesaiazu zenbat doazen. 6 eta 12, minutu eta 15. Orain bai. Orain sinkronizatu ditu. El diezaiogun lanari bien bitartean. Bigarren plaza egiten ari dira. Izeta eta Zaldua. Izeta aurretik beti ere. Eta Gabirondo lehenengo plaza osatzen oraintxe. Dena ematen ari dire kirolariak. Aze lana egiten ari dire. Elkarri hausi nahian, eta ez die zer gortzen nahi, geroako hemen jotako, eta oso azkar digu ezti, eta haber zenek irautu barri montan. Dagoeneko iazko denborei begira jarrita gaude. Iaz marka utzi zuen Izetako 23 eta 29rekin. Harri jasotzen iaz 3 eta 42. Gaur 3 eta 7. 35 segundo gutxiago. Oso azkar jaso joarrik, oso azkar. Bai, Zaldua beake, 3 eta 24an hortxe, gainean zuan. Oain gizan proban hortxe dagate, untze bateko bentaja, eta eutxik egio. Zaldua garri jasotzen inoiz egin duen lanik onena egin du. Orain arteko bere markarik onenari minutu erdiken dutan. Pentsa nola ari diren kirolari hauek hasiera. Hor eskerraldean zelai egin duen denbora, 9 eta 57. Hortik ondo behera izango dira. Azten aigea baino Gabirondo hor dikoa, eta oso bravo da bukaeran, eta ez ahaztu, Gabirondokin. Parte hartu izan duenetan, korrikalaririk onena Gabirondo izan du. Eta aizkoran asko mejoratu du, eta gizan proban uste duan gehitxo galduko zula, baina ez, eusten nahi da, eta argi muti honekin. Aurrera Ibon. Joseba Otegi, orentxe gurekin. Gabon, Joseba. No, orentxe koloreak eta etorri zaizkizu, ez dakit gustora geratute zaren egindako lanarekin. Bai. Esazte jo oso onak izan dira, harri jasotziak enduta, harri jasotzen banekin gaizki bilo errula. Bueno, nahiko justu nebilen, da aurreko hastian tripetatik handa gaizki bilen, zua galduta, indarrak eta galduta, eta, bueno, egia esan berba bildur bizkatek entorri naiz, eta lasai hartzuet, eta, bueno, hortikata eta guan ja lana osatzea, eta gaur gozatu indez. Gaurko izan alda, zure azkeneko pentatroia. Bai, eta erabakirenekan, da ala izan da, eta nik uste agurtzeko saio polita izan dela. No, zeiazu, kapela nor jantziko du, zure ustez? Nik uste dizeta dela favorito, ez? Ja, dijo, emizkata horretik. Hasita buka ritmo fuertia daka, baina, bueno, Zaldua irrista baten zai horreongoa, eta bukaera arte segi horko bandonik, Por zungo, oi. Ergazo, Joseba. 8 minutu eta 5 segundo Izetak, 8 eta 59 aldea egin du jada aiakoa. Kosta intzaio, Zalduei bukaera hori zaiten. Eta Zulua indioia barruezko hartzen, eta ja bentajatxua da, oain, haber, Gabirondore hor da, bukatzen, ja txalekuak eta kenduta euskal Gabirondo, eta aizkoan seitun hasikoa, eta... Bukatu du Gabirondo, pentsa Gabirondo egiten ari den marka edo denbora, 9 minutu eta 26 segundo. Iaz 11 eta 16, ia 2 minutu azpiti dabil, baina 2020an aurreneko zemen parte hartu zuenean 11 eta 15. Pentsa Gabirondo bera ere zer nolako lana egiten. Hemen jendia, jaki da bere marka egontzen, eta hoi ona da, azkenian kirol mailare betu nola hasien Gabirondo, aizkoan. Goiti. Mutil bravo da, bai. Da, Zaldu ere txukun hasia, baina, claro, barruezko hartuta zaipan Izetak, fundaneako, eta, bueno, hoia diferenti pixka bada. Aurrera Ibon. Jaritz ira zabal daukat hemen geure ondoan, Gabon Aritz. Gabon bai.
Bueno, gaur goizan, egun mugitu izan duzu, lasai patxara ederren jeki, eta bat behartzutela finala osatzeko. Apaiezko eman? Bai, bueno, goizeko 11 galdera garik ditu indozte, eta, bueno, berak esan dit leku bat neukala. Eta, bueno, azkenengo aste hau pizkat entrenatzen ibili naiz, eta nahiko ondo ikusi honi burua, ez dute zebez jakin, baina, bueno, horre aukera aukindot eta baiezko eman dio. Liktu ez ezik, itxura oso. Bai, oso gustu ibili naiz, azkenean gustu ibili naiz, harria aurreko urtea baino hobeto altzatu du, giza proban bede gustu ibili naiz, gero horra aizkodan, egurrean, lehen egurra eta azken egurra pizkate eutxiak tokatu zaizkit, baina, bueno, nik uste dut lan polita egin dudala. Eta horrengo txanda ikusten ari ginela esan didazu, bai, denbora osonak ari dira egiten, baina egurrek ez dira iazkoak, elsoagoak, eutxiagoak behar bada. Bai, behintzat lehen egurra eta azkenengoa pizkat eutxiagoak dira. Erdiko egurrak bai dauka aurreko urtean antzedakoa da, baina lehen eta azkena pizkat eutxiagoak dira, bai. Eskerrik asko Aritz, behon dizul. Bale, zuei, eskerrik asko. Ezkerraldean duzue behin-beineko sailkapena, aurren aizeta, zaldua 44 Gabirondo minutu eta 21 eta Zelai, Doriz Alegia minutu eta 52 segundora 4. Jundin da pixkat. Hala dirudi. Aizkoan asko mejoratu baita muti hau. Eta azaletan zalaparte gerria jotze dio, eta barrun ere lehen baino golpe faio gutxio, eta bakizu, gaztia, eta hau mejoran dator danian. Zalduak bota du aurreneko kana erdikoa. Eta behar bada Gabirondo gerturatzen ari zaio. Bai. Gabirondo bota du. Bai. Minutu erdi atzeti zen. Eta orain askoz gutxiago da. Zaldua eta Gabirondoren arteko aldea. Bai. Eta guantxe erdila. Fila mandio eta... Alde txikiagoa, Gabirondoren alde, Zaldua aurreti doan arren, baina joa eta ez dakit ez dote den une honetan, hobea Gabirondorena Zalduarena baino. Eman dikendu beti, Gabirondo gaizkoan oso dotore diteu eta erak egiten du, baina mila alde pegikoaztipik, hortxe dikoazte batek barruezko hartu du, Zalduak eta Gabirondok guantxe. Markatu lankideok. Aurrera, Elena. Begira, Jonan, hemen protagonista berezi bat daukadala esango nukainik ondoan, hain justu ere azken 2 urteetan plazan ikusi dugulako eta gaur oso bestelako lanetan edo dagoelako Kepa Peñagarikano, Gabon. Bueno, aurreko 2 urteetan hemen ikusi zaitugu finala hundian, hortxe etorri zinen bola eta aizkorak eta txingak eta hartuta, gaur bestelako ambulantzia hartuta etorri zarela legia azpetiko plazara, konta iguzu. Bai, bueno, hoxe da nire lana eta gaur lana iteto batzen da eta guztua, hartara aprobetxatu, espetakulo ikusi eta disfrutatzen. Bueno, pentsatzen dut kasualitatea ere etzela izango gaur hemen izatea ambulantzia hartuta. Eparkau ez dut, haitxu? Ez dela kasualitatea izango gaur hemen ambulantzia hartuta zu hemen izatea? Ez, bueno, egutze dut aukera eskatzeko enpresa ere, logo lan eta etortzeko, eta, bueno, gaur hori aprobetxatu dut, eta, bueno, guztua. Eta inbidia pixka pasatzen edo, zeuk utzi egin behar izan zenuen pentatloia? Bueno, inbidia pixka bai, baina, bueno, azkenen hemen atzendikan lan handi dago, eta sakrifizia asko eskatzen dut, eta, bueno, azkenen balantzan jarri berra, eta, bueno, nik nire saiak ere iru, nire lan egin ditu, eta, bueno, guztu gatu nintzen, eta bain, beste batzuk bat zaie. Eta beste batzuk, tira, kirol maila ikaragarri hobetzen ari dira, zen markak egiten ari dira orain arte, ez dira orain dibukatu, baina aurreko dizietako markak orain arte behintzat ontzen ari dira. Bai, dugu gabe, ez. Aurten, lehen urte ni, por ejemplo, finala sartzeko 15 minutun sartu nintzen, aurten 14 kanpon geratu dira, eta finalan, lehen urten izetak, bueno, azten urte gorrekorra jarrezun, da nuz, aurten lehen urte denborak igual mejoratungo diala, eta gesto lan egiten ari dira. Txapelduna, Andoni? Bueno, bai joa minututxo bat aurretik gandi joa,
ematen du, bai, Joan Julen atzetik aurra du forte dator, da, bueno, Julenekin ez da filatzen zatik oso, azkenon bilanetan oso nola, eta, a ber, bota ematen dion. Ba, nik eskatu nioke Juanan bukatzeko Kepari gauzatxo bat, gaur behintzat bat ere lanik ez egitea, hemen txegeratzea, eserita bukatu arte, eta bukatu eta gero ere etxera joatea, eta gaur behintzat ez egitea lanik hori izango litzatekelako seinalerik onena. Hori da du, bez, hemen inportantena ba, inogen minik zartzea, dano osasuntxo dutea, eta dano guztua etxakutea. Hori da, eskerrik asko Kepa. Bale, zuei. Aritz Irazabalek esan du aurtengo egurrak eutxiagoak direla, aurrek urteko marken azpitik, nahiko azpitik ibili da orain arte, oraintxe 16 minutu eta ia Aizkorako lanak bukatuta 17 eta 20an zen. Beraz, hortik behera izango da. Bai, behera izangoa, pixkat behera, baina, bueno, eurrak igual eutxixok izan dira aurrek urtean baino. Eta Julen Gabirondo bigarren. Ba, Julen Gabirondo bator. Oain, zaldua izan berra bigarrengo kanardikoan, adar bat tokau zaiola, eta ez diola mese handikein. Eta hor pelea latza bigarrengo antzako, oain Gabirondo mutil bravoa da, eta oain aber bukaeran pixkat, oain izeta oso ikusten da, eta zaila mutil hondik kentzen. Beste bat, 16 eta 43an izetak. Bai. Iaz baino 37 segundo gutxiago, beraz Aizkoran zerbait galdu du, iazko denborarekin, iazko markarekin edo batez bestekoarekin alderatuta, baina hala ere azpiti dabil, eta baita Julen Gabirondo ere, iaz Julen Gabirondok Aizkorako lanak 20 minutuan bukatu zituen, hortik ondo behera izango da. Azaldua ere, ondo, eusten, Gabirondorekin lehian oraintxe. Gabirondo inorrek ez zuen aintzako eta aurrendeko bi, baina Gabirondo lehen urtia baino hobeto torriala eta aida demostratzen. Ni uste eurrago azkarro behiko guela, zaldua baino. Eta, bai, bentajatxua dauka, txingata, baino, baki honde 6 plaza segidan eten, Eta, argi. Julene bota du. Argi. 3 plaza bien bitartean, gelditu ere egin gabe, izeta. Bai da. Bota Gabirondo, Zalduak ere aurki. Bukaeran du, Bai, bukaeran alde txikia dago bien artean, eta astea kostatzen ari zaio Gabirondori. Bota du zalduak ere. Bai, joindea Aizkoan eta, baina izetak dana batea, geurin be. 5. plaza. Baina pentsa Gabirondo zenbat jandion, izetari, 54 segundora dago, eta minutu eta 20 batera zegoen. Aizkoan Gabirondo oso ondo jarrundu. Izetak honen bestez bukatu du 4. Txingatan ere... Lana ere. Hemen ez da Eta korrika dagokion lekutik hasita, lehenengo zemakitik hasita. Gabirondo bere soltaturein be, 3. plaza. Eta... Laugarrena. Zaldua gebai, Hemen inorre ez du soltatzen. Ez. Hau da indar erakustaldia, hau da sasoi erakustaldia, hau Beña Telleria lagunduta. Bota ditu, oain. Oraintxe bota ditu. Zaldua gainean du, Zaldu ere badator, haze korrika saioa ikusi behar dugu. Bai. Zalduak ere botako alditu. Eta... Bai, botako ditu, bota du. 5. orain. 2. vuelta, oantxe, Ikea, eta Gabirondo gabertze atake jote joan korrika. Minutu batean, 5 minutuko erritmoan ari da, mantxo hasi da. Bai. Gorputzari buelta eman behar zaio, zapaldu horretatik etorrita, buelta eman behar zaio. Ea Gabirondok zer egiten duen. Zaldua berez ere bota egin behar izan ditu, beraz aldea izango du, biziago hasi da Julen Gabirondo. Joko, jonek horrika baina, 2 plaza eta erdi pasa, aldea. Izetaren alde. Bai. Bentajatxua da. Zaldua hotxe, bat iten eta zaldu horrintxa hasten. Zaldua eta Gabirondoren artean plazara iritsi gabe Urnietarraren alde. Buelta bat. Baina begiz jota du, aurrean du, eta referentzia ona.
korrikarako baldin badago, salduak lagundu egingo dio Gabirondori. Bai. Izeta Mantso. Orain arte bentsat Irureta Mantsoena bera. Bai. Eta bizi hasi da saldua. Saldua ondo hasia, bai, korrika, ondo hasia. Gabirondo ontzako ona izango litzake, saldua harrapatuko balu, ritmoan segitzeko gero. Ondo hasia saldua eta kosta ingo zaio harrapatzen. Odei 75 hementxe, Izeta bosgarrena, Andoni laguntzailea. Bueno, Odei, Andoni, zetan gera hartzen dituzu? Bueno, ondo ez, ja korrika betaga hartu eta nik uste guan ja buruak inda ondo dozibikatza baitu lanak, esku-eskuak, gara txapela. Bueno, 2 buelta terdiko aldea badu, bada eta ez da. Baina, bueno, nik uste guan beak oso berako handu jait ezpau, uste zaila izango ala oikentzia. Alegia osori ikusten duzula. Bai, ondo ez, oain nik uste beak ea ikusi gula, fizikamente ondo, eta oain ez dut uste ja fallatu gaunik. Gerrik asko. Hale, zuei. Zazpigarren itzulia osatzen ari da. Izeta aldamenera begiratu du, Julen non datorren ikusteko. Eta Izetak berak bizitu du, askatu du gorputzari buelta eman dio. Gabirondo baino saldua, uste metro batzuk azkarro gabilela eta pentsa, buelta badaukate, Eta, a ber, bueltaik ez, oain. Korrika lotuxeago egiten du Gabirondok, salduak baino. Bai, beti. Baina ibili egiten da Gabirondo. Bai. Eta gero buelta amateio eta atleta da, eta... Biziago orain. Garbi, Izeta bera ere. Izetak ez du maten korrika idani, baino junditia, Bai, junditia. Junditia da, eta emateu. Ez. Ni usteet irurake segundu askon gora bera ipe dabitzela. 4 minutu oraintxe korrika hasi denetik, 9. itzulia osatzen ari da, beraz asko bizkortu du erritmoa Aiakoak. 4:13, beste itzuli bat falta lehenengo kilometroa osatzeko, 5 minutuko erritmoan hasi da, baina hortik behera da. Eta lehia hemen 2. tokirako dago, ez baitira inguratzen Izetaren gana, eta... 2 buelta eta erdi asko da. Asko baita, eta itzuli batera espaita iristen saldua eta Gabirondoren artekoa, eta une honetan, Zumarragakoa, zertxo bait, gutxi baina jaten ari zaio. Bai, metro batzuk endu indizko. 4:40 gutxi gora bera kilometroa Izeta. Libratu baina, Ez dakit norentza zen libratu orain hori. Begira, Gorka 78aren ondoan nago, Andoniren anaiaren ondoan, Gorka Gabon. Gabon. Eta libratu hori, Gorkak esandakoa da, anaiari bere aurretik pasa denean. Bai ez, ikustez, baina idala ritmo hartzen, pixkanaka eta, lortzeu pixka libratzia eta, komodo korrika itia ez. Eroso ikusten ari zara orain, korrika pixka bat mantxo hasi da. Bai, azkenen transizioa gogorra gutea, korrika hasi arte ez da, orduan aurruneko 5 buelta gogorra ite zele, hankaketak eta pixka jarri arte. Baina, bain lortze duen pixka ritmo bat hartzia eta ritmo horrekin bukar arte heltzeko gaikean. Oso urduri ez zaitut ikusten. Ez, hemen azkenen behin 2 buelta hori kendu ezkio horrik egiteu nahi, bentaka hori kentzia zaila da ez. Zerbait pasabertezu ez beharren bat, porque ikustu ez, danak amendi guazti bueltaka, baina alkarri ez dile gauza asko kentzen. Orduan, hortzo egitzen txapela lortuko lehirutu zait. Horten ere txapela jara. Bai, ala mateu. Eskara, ala jutean ez da nezerre pasatzen. Eskerrik asko Gorka. Ale. Segia nahi animatzen. Bai, argi dago, ondo ezen bat edo zerbait beharko luke, ez baitugu ikusten. Buelta bat, kendu salduak eta Gabirondo kasuan zaila da baita, baina hor igual. Oraingoz ez? Oraingoz ez da hori ere. Ez da hori ere, baina metro... Eta horreneko kilometroa osatu dute. Baina metro batzuk kendu indizko, Alduak, metro batzuk kendu indizko. Gutxi, bai. 3-4 metro 5, bai, baina... 2 buelta eta erdik entzeko behintzat, 3 bertan arten ez da difentzikan. Salduari da dotore korrika. Oantxe, buelta laurden bat pasatxo.
Beñat Telleria daukat ondoan, barka Xavier. Telleria laugarrena, Julen Gabirondoren laguntzailea. Gabon, Beñat. Bai, gabon. Beno, bi buelta terdi, lasterketa buruaren atzetik, eta plaza bat ere, hirugarrenari. Zer gertatuko da? Bueno, nik uste bentaja handia gala izetak ez da. Izetak, bueno, pixkanak harrapatzen junezko ere, baina ez. Izetak nik uste ja nahiko garbiak, ala. Eta talduai, nik uste Julen aizaiola pixkanak jaten, eta hortxe, biharren indare, nik uste oso lan hon nahi dela. Bueno, normala den bezala hasieran libratu, ezin ikusi dugu Julen. Geratuko altzaio, indarrik beste korrek ere bat edo ateratzeko. Bueno, aizkoan asko jouz, eta hor Andoni harrapatu nahien, handi jo dezente, baina pixka jo indu, eta guain pixka duar sufritu, baina buelta hartuko jo. Eskerrik asko Beñat. Bai zuri. Bai, kirolari aparta da Julen Gabirondo, eta behar bada Beñatek hori esan duenean jaten ari zaiola agian ez, aurretixe, baina orain bai, orain ematen du inguratzen ari zaiola zalduak. Piskat bai, lehen esan duena 3-4 metro horiek jandizkonak, guain Gabirondo beha garrapatu du. Eta zalduaren gana inguratzen ari baldin bada, izetaren gana ere bai. Bi itzuli eta erdi esaten ari ginen, jada tartea txikiagoa da. Zalduak garrapatu du izeta. Eta Gabirondo gainean du, hemen lehia bigarren tokirako dago. Hemen 8. itzulia osatzen ari baita izeta, beste 12 faltako zaizkio. Tartea. Izeta txapela badauka, ja, 12 bueltatan ez dago 2 bueltak entzeik. Ara zalduak, gainditu du izeta. Atzetik jarri eta nahikoa du. Eta Gabirondok erne ibili beharko du. Mutut gogorra da, Gabirondo sofritzen dakina, eta baita zaila dauka zalduak, arrankada bat duarte, beak bestiak ere baki, bigarrengo poste eskun daukala eta defendituko. Hau 19. izango du, urrengoan 20. 2 kilometro, beraz, Xavier apustu egingo nuke oraintxe, 32 minututik behera, edo 32 inguruan, izeta baietz. Erne izango du eta gordeta, 28 minutu zazpitik izango da kilometroa egiteko, 4 minutuan eginda, 27 eta 30 dira, 31 eta 30 dira, eta Erne, 32koa bai, eta behar bada, hortik behera, iaz, 33 eta 29, asko ari dira, asko, 3 ari dira ikaragarri, euren markako betuko dituzte. Pusketa ondila da, kentzia da, lehengo urteko marka ere ona baizuan, eta pentsa. Araiz eta zeinen ondo orain, zalduaren atzean jarrita, badaki erreferentzia egoki horixe dala. Eta mentxe, senarrari animoak ematen Maider Ginea. Gabon, berdin. Bueno, nola ikusten duzu, Xavier? Bueno, iruditu zait, harria eltsatzen da, harri jasotzen da, ibiliala pixkat larri bea, ikusten du bea ibiliala pixkat urduri. Eta, bueno, gizaprobane, indone guraldik eta pixka gehiago usten dut, horrek beretzako kalte, eta orduan juten daba aizkora, pixkanek auta. Baina, bueno, iruditzen zait, kriston larra egiten nahi diela, hiruek, eta Xabire, bai, noski. Bueno, eta falta zaion honetan, hau gogorra da, eta duena emango du. Bai, nik usten dut, bai Xabik emango dela doan daukena, eta, bueno, beste bik ez, esanik ez. Ederki, eskerrek asko Maider. Eusten ari zaio izeta, 20. itzulia osatu du zalduak ere, aurretik osatu du Gabirondok. Lehia 2. tokirako dago, zertxo baita atera dio berriz ere gure uste zalduak Gabirondori. Bizitu indu pixka zalduak, ordabitza, batek bizitu bestiak eutxi, zera. Eta badaki Gabirondok eutxi egin behar diola, jarraitu egin behar duela hor. Eta izeta orain, jarraitu ezinik, zalduari jarraitu. Jotzen nahi da oain zaldua, 2. postua nahi du. Nahi du, eta Gabirondok badaki. Orain, eskuineko besoa jaso duela iruditu zait, animo eske edo zaldua. Nabarmen. Berriz ere bai. Hoi seinalea ondo daula, jotzen nahi da oain zaldua. Baina Gabirondo ere bai, kontrolpean du Gabirondok, itzuli erdi pasatxoren aldea dago bien artean. Begira, Gabirondok aldamenera begiratzen du, lehia hor dago. Ontxe, erilua, azkeneko 8 bueltatan. Izeta etorri zaio berriz ere. Bai. Izeta nahiko bukaeran. Eta Izeta joko du oraintxe, aurki 30 minutu. Eta 4 itzuli faltako zaizkio. Bai, uta mauiti azpitik izango da. Bai, izango du oraindik horretan. Bai, dudik ez.
Eta ikuskizuna eman nahiko du azken itzuli eta erdian bi espadira. Itzuli erdi pasatxo, orain ez dio jaten. Hauan rimo gorretan gabiltza, eta, a ber, ze... Hogeita zazpigarrena oraintxe, Izetak. Itzuli hau salduak zenbatean egiten duen. Uste lauta erdina inguru hortan ibiliko biela. Azpitik igual, Eutsi egiten dio Gabirondok Itzuli erdiko aldeari. Eutsi egiten dio. Hau da erio hau. Orain Izeta, badoa kanpotik. Badoa kanpotik Izeta. Oain zalduak eutxiko balio. Badoa Izeta. Bi Itzuli falta zaizkio. 32 minutu zazpitik izango da. Iaz handi egin zuela, baina dagoeneko 30 minutuko langara inguratzen ari dira. Urtez urte, Xavier. Seinale ona, Itzuli erdia, hortxe, orain Itzuli erdia bien artean. Izetaren erritmo aldaketarekin salduak ere bizitu du hemen Izeta ospatzen ari da. Bigarren garaipena jarraian. Andoni Irureta Goiena, Izeta 6garrenak. Esan duguna, 31 minutu, eta 35-36 bat segundo, denbora ofizialak gero izango ditugu, eta orain bigarren tokirako lehia, hor Izeta bien bitartean garaipena ospatzen. Mutila ez jota gaina, Ez. Jota gaina. Hor orain badago margena. Basile da ikarri dauka, 31 eta 36 ofiziala. Basile da handi dauka. Danak itetu erreiz, eta... Ara saldua, ia lurrera joan da saldua. Barandi ikutu du. Burnia. Burdina, joa izango da, hor... Barrurantz egiten du Burdin horrek. Eta... Jotzen nahi da seinale da, danak dauzkanak ematen, eta ez da hogeio eskatzeik. 2020an salduaren atzetik bigarrenez izan zen Gabirondo. Gabirondo markare ikiarria baita, Iaz, hirugarren izan zen Gabirondo lanak bukatzen 33 minutu zazpitik. Iazko marka, ia minutu hobetuko du Gabirondok berak. Eta zer esanik ez, Xavier salduak ere. Salduak berreta urtekin baitu zelan, azkenian, Zeska bertzaio dio, 33 minututik bera ozta hor izango da jotzen baldin badu. Horri diliko da. Ederra litzateke berezat, bai. 33tik bera izango da begira Julen Gabirondo. Haze markak egin dituzten lehenengo hirurek. Bazegoen ikusmina. Kanporaketan sekulako maila erakutsi zuten. Ona. Garai bateko marketara asko hurbilduta, zeuen aita eta Olasagastiren marketara asko hurbilduta. Eta gaur, hirurek egin dute lan handia hasieratik. Ezer gorde gabe. Oso urtetik urtea mejoratzen. Urtean baten bukatukoa mejorai, baina hauek gazte die eta oandikan margena ikusten den nikor. Eta gehiago estutu ezkero, Xavier, mutilonek oraindik asko du emateko Izetak alegia. Bai. Asko du emateko. Zalduarekin esarkada. Hemen dira, garai berriko edo aro berriko bi txapeldunak. 3 jarraian salduak, orain 2 jarraian Andoni Irureta Goiena, Izeta 6garren. Bai, hauek bi txapeldu handi, eta batek 3 txapel, beste 2, eta, gaur ere lehia istua izan dute, eta pilotazioa handikin elkarri esku eman, eta, danak indago lanak ingustuak gaudela ikustea, baita. Aurten ikuste oso unte berezik izan da niretzako. Hau ere ederra daba, Xavier. Kirolariak, kontrarioak, apustua ere eginak dira. Aizkora eta Sega, Zaldua eta Gabirondo, baina gero horrela. Bai. Lana berdu baina, horre hasi arte kontraio, baina bukauta geho, gauza ebirin indunian, Bertako izlariaren zatiz batzuk izan ditu Andoni Irureta Goienak, eta uste dut Elena aurki zeurekin izango duzula gaurko txapelduna. Ondo daukat, gertatzen dena da bidean ere mundu
guztiak besarkatu nahi duela, mundu guztiak zoriondu egin nahi duela, eta nahiz eta metro gutxi izan bidea egiten gure esatera etortzeko, denbora pixka behar duela, baina badator, baina esaten duzten. Ez dakit ikusten duzuen, banan mundu guztia zoriontzen, besarkatzen. Hemen daukat. Txapeldun handia, 5. edizioko txapelduna. Andoni Iruretagoiena, Izeta 6. Behon deizula, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, pozez laertzen izango zara. Bai, ez guztua. Lan politeta da, etxian nahi bezala ez igual. Bariak heldu eta aurrengo kilometroan da arrastak ajuna izez. Kosta intzait buelta matia, lania sartzi ere, baina bueno. Guztua ez, guztua indako lanakin. Baina hasieratik azte ritmoan aritu zarete. Nere zea hoitzan ez, estrategia beti zate, aurrenengo bi eguretan topeatea, aurrenengo bi lanetan. Bete inaiz bizkat, baina bueno, gestionatzen ikasi jakindet eta ondota zait. Andoni, 31 minutu, 36 segundo. Bai, hoize da, espero nun denbora ez, hortikan behirare igual bai, baina bueno, plaza izatea, da etxeko probak azkenia ez duari izaten ez. Etxian gutxi horak erako bat ikustezu, baina plaza izatea. Irurek ere ikaragarri ondu dituzue markak. Bai ez, ikustezan aurten oso ondo prestatuta ginela, esan dute bai Kabirondo, estrada izango Gipuzkoako txapelketako Kabirondo bestat izango da, eta erakutsin du ez, Kristo lan nahi du, txapela kentziko du ez dago. Bueno, Andoni, 2. txapela, jarraian, marka ondu, sekulako denborak egin, nun dago Andoni Iruretagoiaren lana? Bueno, hau gehiagik izate izango ez, baina entrenadoriak esatet beti, 30 minutu jetxi arte, nahi entrenatzen segiko itela ez, eta hori lortzeten ean, esatet ni bakarrik entrenatzeko gauzi izango naizela, orduan helburu hori izango, egunen batian. Nori eskeneko diozu txapela hau? Txapela da nahi ez, lagun nahi, entrenatzaileai, bide luze honetan lagundu hien guztiai ez, familiai, anaiai, urko, rehongorea, Tarragonan partidua jolasten, ere bai, bihotzez asko maiti dutela, danantzako. Kajon daizula, zorionak, segi txapela jantzera, eskerrik asko. Mi esker. Andoni Iruretagoiena Izeta 6. Eta zer esan, gaur hemen ikusi dugunarekin egin dituzten markak aztertuta. 30 minutuko langa aipatu du. Aro berrien hasi zinetenean eta aurreneko urtetan ikusitako markekin urruti ikusten genuen danok ere, baina berela jarraituko dugu Gabirondo ere presbaita Ibonekin. Bai jauna, hemen txetxure Gabirondo, oraindik, bueno, uspo berritzen, arnaz berritzen, baina begira, haren irrifarrari. Zorionak izona. No, txapelduna bakarra izaten da, baina 2. egitako markarekin pentsatzen dut, 33 minututik bera, Julen, zezen txasi utzi dizu. Kristonak, nahi esan urte guztia nabil lan desberdinetan, oso zaila da gauza bat ondo prestatzea gehien bat zuegai prioridadea emateiot, eta pixka bat nebilen harri jasotzen datzea, baina ez beharraina ez da, eta ikusten nun lehen urte baina goeto nebilela, lehen urten gaixo etorren izan, eta aurten ondo sentitzen txispak sentitzen izan, baina harri jasotzen kezka ondila nun, 25 pasara ondila bat ezutelako. Eta banekin haseratik harri jasotzen den asko galduko nula, ne mentalidad izan, gero pixkanega rekuperatzen jutia ondo izan ez dio, zala izan du eta egia esan, 2. bat, 3. guztan egon. 2. bat amesten nun eta ikriston izan da. Uneren batean batez ere aizkol saioan, zure buruti pasalda, txapela jazteko aukera. Ikusten genuen, bazentozela, zeure zaleak ere zultxu ari ziren, eta zeure burutik pasalda, hori? Aizkoan egia esan oso guztu egin naiz, eskerrik asko esan pelote jetxai, behangatik da nahizen aizkoan, bestela inizak ezer izango. Pila zordio behi, eta egia oso gustatu nahi, zaliak bertan itun, kriston animoa, baino barrundikan jotan nikoan, hasieratik ja harritikan jota atetzen nahi, da jota zaila da aurre hartzea ere bai. Segalari zara eta segari eusten diozu, Andoni, honetara bakarrik, urteren batean zure burutik pasatzen alda, pentatlo irabazteko eta hortarako xe bakarrik prestatzea. Irabazteko besteko gauza, ez azkenen, Andoni bai hortako bakarrika, baino aliatu itxea mutila da. Ez da hortako bakarrik dedikatzea, beha kriston sakrifizio ditu eta gaina aliatu itxea, dedikazioak eta behak mezizu, zorionak beha mendikan. Eskerrik asko Julen, gozatu. Eta mendikan, eskenien nion, nire horpen hau, eskerrik asko mendikan, nire 3 laguntzale fin, arrazoi desberdinagatik ezin izan du gaur honen etorri, nire 2 Jose Matxiak, eta Luis Telleria de gaur ezin izan du etorri da. Eskerrik asko. Izan agratu da. Esker. Julen Gabirondo, Xabier Zaldua falta da, eta
lankideok hor daukazuenean eskatu hitza. Eta elkarrezketak egin orduko, aztertuko ditugu. Denborak bien bitartean, sailkapena. Txapeldun, bigarren urtez jarraian, Euskal Pentatoloi sarian, Mahala sarian, Andoni Iruretagoien aiz eta 6garrena, 31 minutu eta 36 segundo. Bigarren, Julen Gabirondo, minutu eta 7. Hirugarren, Xabier Zaldua, minutu eta 22. Laugarren, Joriz Gisasola, Zelai laugarrena, 4 minutu eta 19. Joseba Otaegi 5garren, 6 eta 17. Eta Aritz Irazabal 6garren, 8 minutu eta 30 segundora. Xabier Zalduarekin aurrera, Elena. Xabier Zaldua, zer modu zaude? Ondio jota. Denbora hori egiteko emanen behar da, eta ezkeren barrun euskendanak eta ditut. Ez dira nahiko izan, baina jota. Zan ere, hasieratik erritmo eroan hasi zarete. Bai, hori zan, gure estrategia bintzat hori zan, ez? Join bargen dula harritan, eta bueno, jota gero aldala eutxi, baina ikusi da horre gaztetasun txispa horrek behaiei lagundu indie, eta ni aizkoan pixka bajatu inaiz. Eta bueno, gero korrikan eusten saiatu naiz. Pozin nau, ez? Pozin nau, lehen esan detena, honekin pentatloiak irabazten du, ni kaltetuta erten dut, baina bizitzan legea hau da. Gazte gaurre datoz, prepa egiten dira, nire prepatzen naiz, nik ikera harri bajaude nire lehenko denbora, eta guztuan hau oso, eta gora pentatloia etzatik gaurre dator. Hori esan behar nizun, tira, 3. izan zara, baina ikaragarri marka ondu duen txapeldunaren gandik minutu eta 22. Bai, nik nire bi txapel 36 minutun eta 3. 18 daukan, eta ikaragarri bajatu denbora hori, eta hori, besteko hobek izan eta kitu ez da besteik. Eta gero, irudi zoragarri bat eskaini duzue. Leia izugarri izan da plazan, aurkariko gorrak zarete plazan, baina behin bukatuta haze eredua zareten elkarri besarkatuz, elkar zorionduz. Bai, nik usteet, lehenengo urtetik, publikotik hasita, pentatloiak badaukala hortan zerbait berezia, ez? Publikok, bai aurrenai, bai azkenai, bere jendeai eta bere jendea ez da nahi, berdin animatzen dio. Eta guk geure arten, pentatloilarin arten, bai, kriston rollo hona dao, eta anima nahi de jendea hortan segitzea, zatik plazan barrun, daukeundan ematen deu, baina kanpon lagun eta alkarri lagundu segi behar du. Zorionak zeuri ere. Garrik asko. Kanpoan lagun, eta laguntzeko ere bai, pentatloiak aurrera egin ezan, Xabier, orain 15 orain 5 urte zabaldutako bide horri eusteko lan asko egin behar da, hemen ikusten dena, baina ikusten ez dena ere bai, eta gaur hemen bukatu, eta ez dut esango bihar bertan, baina berehala lanean hasi beharra dago, etxekoak ere nahasi, langintza horretan ezinbestekoa da. Bai. Esan dut bezala, hasi ginean oso gutxi ginean, eta, bueno, arrezkeo, etorri etxea esatea, launduko aldiak zea, eta aldan guztia laundu, artegi berrik ikusteko plazan, eta hori zen da bidea bizkate pentatoiena, norbean zean abakarrik kolektibuan onurako ikusi, eta, bueno, elkarri launtzen saiatu geha, eta, bueno, azkenian resultaua hau da, eta urrun urtean igual arpegi berri batzuk azalduko eta, bueno, hoi da polita azkenen. Emakumezkoen sari banaketarekin hasiak ziren Xabier Zaldua elkarrizketatzen ari ginenerako, eta hemen da bigarren egitaldiko txapelduna Nerea Arruti Urnietarra. Neskak hasi zinean baita, lanak eurretan eta 36 ontzako zituen, eta pixkat duda asko, eta ikusten da baita gaur irabazti duna maia ikieragarria, zelain alaba ere hor kriston maiakin dago, eta etorriko hienak. Nerea txapeldun dioen pankarta ere ikusi dugu, eta aurten 2-2 Aizkoran ere jada txapelak irabazten hasia da, naiz eta Aizkoran hasi berria izan, eta pentatloian aurrena binaka Amalur Arbelaitzekin, eta orain banaka Karmele Gisasola eta Luzia Orberi aurre hartuta,
bere arrutik irabazi du emakumezkoen bigarren pentatloi saria, mahala saria. Eta babeslei ere jakina berea eman egin behar zaie, Xavier. Hauek ere asko laguntzen dutelako. Bai, eta 2 urteko horroietan jokatzia izan da, babeslei eskerre, eta, bueno, hoiei gabe, kirol guztik bezala, ezinezko izango litzake. Gero, pentatloiaren inguruan, behar bada, beste erabateko gogoetak, hausnarketak ere egin beharko dituzue, hasiak zarete, binakakoarekin, orain 3 kanporak eta gizonezkoetan, 20 gora kirolari direlako, hor gertaliteke behar bada jendea aspertzen astea edo ondo neurtu beharreko kontua ere bada. Asmatu beharra dago. Bai, hala da. Pentsatzen dut, izketa gaia izango dela hori ere behar bada. Bai, ez dut danien asmatu izango, baina, bueno, urtia pasata gero, saiatzen gara pixkat hitzeiken da, nun mejoratu lehiken, edo zer aldatu lehiken, eta, bueno, gauza badaude aldatzeko, jendia ezin dana ez da apuntatzetik apuntatu eta bere maila bat eman berra da opein plaza saldu duzkio, eta, bueno, oire eskatzen da kirolari di. Diot, kanporaketetan zeuek nahi baino jende gutxiago ibili delako. Finalean bai, baina hor... Bai, hoi kirol guztian pasatzen da, zaila da, interesa sortzia baita eliminaturia guztian. Igual plaza txikiok, pentatoia behar duna da, gizen probako plazare behar du, ezin da eozen plaza txikian egin ez da, korrikako leku ere behar da, eta bere zeak badauzka baita, bere kontrako gauzake. Ondo merezitako txaloak ditu Aritz Irazabalek, lehen esan dio berak Iboni, gaur goizeko 11etan deitu diola Garik, eta bai, aste honetan bertan entrenamendu bat egin da eta bar, eta nahiko ondo, eta baiezkoa eman, Aitzola Atutxaren ordez etorri da, osteguneko aurkezpenean Aitzolek esan zigun. Zergatik pentatloia galdetu eta zergatik, aurrenekoz plazara etorri nintzenean, magikoa iruditu zitzaidan gau ura, magikoa, eta pentsatu nuen neuk ere egin behar dut, baina horretarako kanporaketak eta egin behar, eta finalerako sailkatu mutila, eta zer da, eta Xavier zeuri gertatu zitzaizuna, alako ilusioarekin 2018an. Aurrenekoz pentatloia antolatu eta plazan bai, baina geure ondoan hemen. Bai, hala gertatu zen. Eta, bueno, lantegi honego hoi dauka baita, duda mon ez daula etortzik plaza, zatik lan oso zakarra die, eta hemen ez baldimaz daude seguru zeon burukin lan hau egin dezakezula, plaza etortzi alperri da, eta, bueno, Atutxek herriko minakin, arazoekin besteekin, eta, bueno, betxatu izango, plaza dudatan etortzei ez daola, eta, bueno, buru guztian haber aukera duen, berez etortzeko. Txaloak Joseba Otaegi ere gaur 5garren, 2019an aurrenekoz plazaratu zenean 2garren salduaren atzetik, iaz 2021an 2garren izetaren atzetik, aurten 5garren eta aurrenekoz parte hartu du finalean mutilonek, mailabiko gazte honek denetan gazteena bera gaur, 6 parte hartzaileen artean, Joritz Isasola. Honek aurrea beira ikuste zaio, mejorako badaukala bere kartia, eta, bueno, ni uste segitzen bau, geota gora etorriko la mutila hau. 35 minutu eta 55 segundo. Salduak lehen esan du txapela irabazia zuela, 38ko marka eginda eta 38koak eginda. Joritzek gaur 38tik behera. Oso lan honein da. Pentsa nola ari diren hobetzen urtetik urtera, eta arnaz berrituko baldin bada kirola, horixe behar du gainera. Bada dozatnik eta hemendik, baina maila honetan, urtetik urtera hobetzen, eta zer esan Xavier Zalduaren inguruan. 3 aldiz txapeldun aurreneko 3 ekitaldietan. Eta zer da, eta gaur 3garren, bere markari sekulako astindua eman da. Bai, Zalduak... 3 minutu pasatxo hobetu du bere marka. 44 urterekin. Harrik oso azkar jasoitu baita, eta intentua joio, izeta bizken nervioso jartzen da bar, baina txapelduna momentu honetan goitxi da, puntu bat goitxi da, eta hori onartu berra, Zaldua dauka meritua ere bai, 44 urtekin nivel hortan ibiltzia, eta
Bea nekin batea izentzan hau hasi genuna, eta, bueno, oso eokila da lan hau eta lanak oso txukun ditetu, eta betu, ze denboa indun gaur. Julen Gabirondo 2008an pandemia bete-betean etorri zen aurrenekoz, lehiak eta honetara. Bigarren sailkatu zen, salduaren atzetik 36 eta 41. Iaz, hirugarren, 35 eta 42 minutu da hobetu zuen. Gaur zer da? Eta 32 eta 43. 3 minutu iaz baino gutxiago mutilonek, Julen Gabirondo. Mutil hau atleta da, eta aurtengo udaran da ikusten nuan oso muskulatura einakin eta ikusten nuan lan ona inbertzula pentatroian eta ala egin du. Ikeragarrizko lana egin du eta bolara baten hor txapelduna ere ez du hortain urruti ibili, baina argi mutil hau benetan zentratzen baldin lantegi hau eta pentsa kriston lan egin lezakela. Ibonek galdetu dio horretaz, behar bada buru belarri nahikoa esan du. Bai. Iz eta kamisetarekin. Horain, zitik. Fresko jota, Hemen da Andoni Iruretagoien, Aiz eta 6garrena. Aurreneko urtean, etzen sailkatu finalerako. Ez, egia da. Gau horretan, lo egin otezuen mutilonek. Etzen sailkatu. Egintzak horretzen. Adalen esan dudana, Iz eta 5garrena jartzen du ez du gaizki ikusi. Ara Bizkarra. Bai, egia. Ni harrituta ikusi dudanean. Hori ez da berea. Ez. Ondo merezitako txapela, iaz eta aurten. Nekin hasi zen mutil hau, pareja eta batea ertemer genula eta bar, eta aizkoan aurreno golpeeketan nekin eman zitun da. Bueno, aurreno golpe oso arrebesa izatea, aizkoan inoiz ibiliztan antako, baina betu gaur nola jarri jadon. Hoi konstantziakin eta gouakin, betu azkenian resultaua. Oain, Gabirondo garbi utzi du, horta dedikatzea, baina gaia badauka. Eta azkenian, gaia eukitziak eta gero lantzen mazu, betu. Da, 50 minututik bera goi, ez du ikiarria bota, Ez. Ni uste eskutan daukala. Egurrek pixken balagundu eta norberak urtetik urtera egingo duen hobekuntzarekin, hortxe dago, 30ko langa. Hemen gaurko 9 kirolari handiak, 3 emakumezko, 6 gizonezko, beste hainbat izan dira gizonezkoetan, denera uste dut lehiak eta hasi zenean 23 batek edo eman zutela izena, 6 honenak gaur hemen finalean, 5garren urtez, jarraian, 6garrena ere etorriko alda, harri jasotzaileak bezala ez gara, 7garrenean eta pentsatzen hasiko, beti urrengoa bada ezpada. Bai, urrengoa seguro etorriko da. Eta honekin, irudi honekin, bukatu zat emango dugu gaurko emanaldia, Elena Azpeitia ederra ikusi dugu gaur ere, eta gaur giro onarekin. Begira, zuek aipatuta bezala eta aitzolatutxak esan zuena, gau magikoa bizi izan dugula gu geuk ere hemen gaur, kirol ikuskizun paregabea, giro ezin hobea, eta zeuk esandakoa eguraldiak gainera aurreko 2 urtetan ez bezala lagundu egin digu gainera. Zer eskatu gehiago? Ibon! Bai, Jonan? Bai, Ibon. Zorioneko egu, Jonan, kirola maite dugunok eta herria maite dugunok, horrelako gauak bizi ditugulako eta benetan zoragarria ikusi dugu eta oraintxe bertan ikusten ari garen irudi hausi. Gabon pasa, Jonan. Xavier. Bai, bueno, nik guztoa, ikusi duen ikuskizunakin eta segi dezaun lanen, hau politia da eta, bueno, hau guria da eta, bueno, eta non arten, atako da aurra berritze. Ederki, Jaun Andreok, honen bestez, bukatuko dugu bi txapeldunen irudi honekin, bukatuko dugu gaurko emanaldia eta Mikel Olazabal lankideari kendu behar diot honako hau. Berak gora arrauna esaten du eta ni gaur gora herrikirolak, gora pentatroia, Gabon!